Norvegiako enpresa publiko batek energia berriztagarrien Europako ekoizle nagusiak asteartean aurkeztu du Euskal Autonomia Erkidegoan 2 parke eoliko eraikitzeko proiektua. Inbertsioak 90 milioi euroko langa gaindituko luke. Proiektuak 5 udalerri hartuko dituzke Arabaren eta Gipuzkoaren arteko mugan. Azpeitia, Errezil eta Sestoa artean eraikiko lirateke eta 75.000 lagunentzat energia sortuko lukete. Alderdi politiko guztiak bat datoz, inbertsioa ongi etorria dela esatean. EH Bildu ere, haren alde agertu da, udalerrietan boterean dagoen alderdia hain zuzen ere. Informazio gehiagoren zain eta tramitazio administratiborik egin bitartean, Azpeitiko udalak herri batzar batera deituko du parke eolikoa zaritzeko. Kaixo guztioi, ongetorriak gurean gaur magazinera. Iraiak 15 ditu eta osteguna da. Oraindik xehetasun gutxi daude proiektu eolikoari buruz, baina berritzailea dirudiela azaldu zuen atzo Azpeitiko alkateak. Izan ere, proiektua sustatzen ari den erakundea, Norvegiako enpresa publiko bat da, eta enpresak energiaren sozializazioaz eta demokratizazioaz hitz egin duela adierazi zuen atzo Nerea Nagore Alkortak. Trantsizio ekologikorako bidean, Euskal Autonomia Erkidegoan zein norabide hartu beharko litzatekeen eta itun zabalak sortzeko aukerez mintzatzen ari dira azken orduetan ordezkari politikoak. Jarraian bildu ditugu azkenak. 90 milioi euroko inbertsio eginda 2 parke eoliko eraikin ditu Euskal Herrian Statkraft multinazional norvegiarrak eta ondo bidean 2027ko nahiko lituzke martxan. Bata Debagoienan bertan, Eskoriatza eta Aramaio artean, hori handiena, bestea berriz Urolan, Azpeitia, Errezil eta Zestoa arteko lurretan. Eta gu Azpeitira hurbildu gara, udalak ez du zehaztu parke eolikoaren tokia zein izango den, baina inguruko herritarrek 11 telebistari adierazi diote saioan hemen jartzeko susmoa dutela, Arauntza mendiaren eta Mugarriluze puntaren artean. 2 parke eoliko horiek egin nahi diren herrietako udalek gehienak EH Bilduren aginpekoak harrera zuhurra egin diote egitasmoari eta aukera posibletzat ikusten dute. Proiektua aztertzaren alde agertu dira. Statkraftek aurkeztu duen proiektu hortan, nolabait bide bat irekita uzten du parte hartzea, hau da, herritarrak, herriko enpresak eta erakunde publikoek proiektu honetan parte hartzeko. Eta uste dugu bizi dugun sistema honetan berritzaile badala eta alde honetatik aukera bezala ikusten dugu. Proiektu honi momentuz behintzat, ez diogu ez alde eta ez aurka gaudenik esaten, baina bai, aztertu egin behar dela eta jakina, hori herritar guztiekin egin behar dugu. Nik uste behintzat, herritarren interesak lehenetxe behar ditula eta gure ustez ere hemen aukera bat badago. Soberanoak izan nahi bali badugu eta aldan eta autosuficienteenak eta energia aldan eta merkeena eta gertukoena nahi bali badugu, era honetako proiektuak beharrezkoak izango direla. Beraz, trantsizio ekologikorako bidean akordio batera iristeko aukera dagoen lehenengo aldia dela esan dezakegu. Bingen Zupiri Eusko Jaurlaritzako bozeramailearen hitzetan, Statkraft Norvegiako enpresa publikoak bultzatutako proiektua trantsizio energetikoaren arloan akordioetara heltzeko aukera bada. Creo que estamos ante una oportunidad para que también en el tema de la transición energética podamos llegar a acuerdos. Y eso va a exigir mucho diálogo y mucha voluntad de acuerdo por parte de todos. Garaizaiak datozela diote agintariek krisi energetiko aurretik eta testuinguru honetan energia berriztagarrien beharra eta garaira egokitu beharra dugula azpimarratu dute alderdiek. EH Bilduren kasuan Mikel Oterok Twitterren adierazi du fase hasi berri batean gaudela, baina gure kontsumak eta mendekotasun energetikoa ikusirik aurrezpen eta eskala deszentralizatuan esfortzu titaniko bat egin arren, eskala ezberdinetako berriztagarriak beharko ditugula ikusita irekiko den aukera aztertu behar dela. Beti ere jakitun izanik klimaldaketaren ondorioen aroan gaudela eta gure gizarte eta ekonomia sarea errealitate berrira egokitu behar dugula. Zentzu horretan EAJko Euskadi buru batzarrak sare sozialetan zabaldutako agire batean eskatu du EH Bilduren jarrera politikoaren aldaketatzat jo duena egitasmo honetara soilik ez mugatzea. Horren aurrean Radio Euskadik Arnaldo Otegiri eginiko elkarrizketan zehaztu du EAJ dela bere jarrera aldatu duen bakarra. Adieraziz EAJak nuklearraren alde egin zuela, gasaren alde gero eta berriztagarrien alde orain. Gaineratu du Statkraften kasuan ezberdina dela enpresa ehuneko ehun publikoa dela kode etiko oso argiarekin eta prezio eskuragarriekin.
Bien bitartean, Europako batzordetik ere datoz proposamenak. Elektrizitatea eta elektrokarburo konpainien arteko irabaziak, aparteko irabaziak zergapetzea proposatu du Europako batzordeak. Eta kalkulatu du horien bitartez 140.000 milioi euro bil ditzaketela. Baita derrigorrezkoa egin nahi du puntako orduetan argindar kontsumoa 5% txikitzea. Argindar merkatuetan esku hartzeko neurriak zehaztuz doaz Europan beraz, eta argindarra merkeago sortzen duten energia konpainien ustekabeko mozkinak mugatzea eta haiek banatzea, argindarraren prezioa gazarenetik bereiztea, gazaren preziorako erreferentziak aldatzea, horiek guztiak daude proposamenen artean. In these times, profits must be shared and channeled to those who need it most. And overall, our proposal will raise more than 140 billion euros for member states to cut. ArcelorMittalek aldi baterako lan erregulazio espedientea jarri nahi du martxan, Espainiar estatu osoan negoziazio batzordea eratu du horretarako. ArcelorMittalek malgutasunarako tresna gisa erabili nahi dituela espedienteak kritikatu duela sindikatuak. ArcelorMittaleko Espainiako zuzendaritza sindikatuekin bildu da aldi baterako lan erregulazio espedientea proposatzeko eta horretarako negoziazio batzordea eratu du enpresak. Elak uste du ArcelorMittalek ez duela estatu mailako regulazio espediente orokor bat behar. Izan ere 2021 urtea apartekoa izan zen ArcelorMittalentzat. Degula aztu behar, gainera aurreko urtean 13.000 milioi euro irabazi zitula ArcelorMittalek mundu mailan. Elak gainera argi adierazi du ez dutela erregulazio espedienterik babestuko. Elaren izenean esan dezakegu ez degula babestuko, esan gaik ez buruik ez duen planteamendu dago. Edo nola ere sindikatuak nahiko luke regulazio espedienteren negoziazioa Euskal Herri mailan egitea. Nahiko gendun Euskal Herriko ambitoan egitea negoziaketa hori, baina ArcelorMittalek beti hori hortan ere inposatzen digu estatu mailako ertea bat negoziatzea. Hala ere, orain ezarri nahi duten erregulazio espedientea ez da lehenengoa. Adibidez, 2020an beste bat ezarri zuen zuzendaritzak eta elak salatu duenez, ArcelorMittalek edozein egoeratan erregulazio espedientea martxan jartzen ahalegintzen da. Instrumentak erabili izan ditu, edozein egoeratan, naiz eta lankargak handiak izan edo pixkat gutxiago, hori flexibilitate instrumentu bat bezala erabiltzen du enpresak eta, alderdi horretatik ez da sorpresa bat. Udako geldialdiaren ondoren merkatuaren baldintza txarrak tarteko Sestaoko plantak ez zion jarduerari berriroekin eta zuzendaritzak orduan ohartarazi zuen ez zutela erregulazio espedientea baztertzen. Estamos produciendo casi a pérdidas. Es no rentable producir en estos momentos porque los precios de venta ni siquiera cubren los costes operativos. Elak aldiz guztiz kontrakoa esan du. Fabrika gehienetan lankargak handiak direla legia. Eta Nafarroako Volkswagenen lantegiaren etorkizunaren inguruko kezkak gora egin du Iruñeko lantegien ez ezik, Volkswagenentzat lan egiten duten enpresa laguntzaile askotan ere. Volkswagen konpainiak autoelektrikoen ekoizpenaren zati bat Landabengo lantegitik Martolerera, Kataluniara eramango duela iragarri ostean. Nafarroako gobernuak Volkswagen Nafarroako enpresa batzordearekin berehala biltzeko asmoa du. Eta Errioxako eta Arabako mahastien arteko gatazka okerrera joan da. Errioxako kontseiluak iragarri du upategien eta baita mahastien esklusibotasuna exigituko dela. Horren inguruan Arabako diputatu nagusiak Ramiro Gonzálezek salatu du kontseiluak Arabako mahastiak zigilua oztopatu nahi izan duela. Nerea García. Hasieran Errioxak
upategien esklusibotasuna exigitu zuen, orain berriz maeztiena ere eskatu dute araudia aldatuz. Gauzak horrela, araudiak maaztizainak bi sigiluen artean aukeratzeko egoeran jarri ditu. Ardoaren gatazkak ez du etenik Errioxaren eta Arabako Errioxaren artean. Arabako maaztiek aurrera pauso handia eman dute azken hilabetetan eta jatorri zen berriaren proposamena Europako batasunera eraman dute. Eusko Jaurlaritzak eta Espainiako gobernuak araño ailegatzeko bidea erraztu dute. Gaur-gaurkoz Eusko Jaurlaritzaren behin-behineko baimen bat baizik ez dute behar, Errioxa jatorri izena utzi nahi dutenek zor marka berria biarazteko. Hala ere, ez da baimen hori iritzi oraindik. Abra Arabako Errioxako upeltegien elkartean badira 15 bat upategi urrats hori egiteko prest. Bitartean Errioxako kontseiluak adierazi zuenez, ahalduen guztia egingo du proposamen hori oztopatzeko, eta hala izan da. Hasieran Errioxak upategien esklusibotasuna exigitu zuen, orain berriz maaztiena ere eskatu du araudia aldatuz. No parece que esta medida que van a aprobar la vayan a aplicar a la denominación cava, sino que es una medida exclusivamente restrictiva que pretende desanimar a aquellos que quieran incorporarse a la denominación viñedos de Álava. Sin embargo, hay cada vez más voces dentro de la denominación, tanto en Rioja Alavesa como en la Comunidad de La Rioja, que demandan que el Consejo Regulador se mueva, que demandan una diferenciación. El Consejo Regulador no va a poder hacer oídos sordos siempre a esta demanda cada vez más mayoritaria. Gauzak horrela ikusteko dago Errioxako kontseiluak araudian egindako aldaketak nola eragingo duen zor marka berriaren prozesuan. Esklusibotasun hori maaztietara zabaldu denez, orain maaztizainak bi zigiluen artean aukeratzeko egoeran jarri ditu. Eta maaztiei buruz ari garela, Arabako Errioxako mahatz bilketaren festako 27. edizioa ospatuko du igande honetan Lantziegon, eta bertan dastaketak, dantza, pilota partidak, aurrentzako jarduerak, kalejira eta pou anaien pregoia izango dira besteak beste. Nerea Garzia. Bi urteren ondoren mahatz bilketaren jaialdia berriz ospatuko da Arabako Errioxan, Lantziegon hain zuzen ere. Igandean maaztizain gehienek mahatz bilketa geldituko dute eta jaialdian parte hartuko dute. Pandemiaren ondorioz bi urtez ospatu ezin izan ostean mahatz bilketaren 27. edizioa bueltan da. Esta localidad de Rioja Alavesa, que se va a convertir este domingo en su mayor escaparate para nuestros vinos y sobre todo para nuestros trabajos, o el trabajo, para poner en valor el trabajo de nuestros viticultores, de nuestras viticultoras, y de los bodegueros del sector. Egitaraua igande goizeko 10:00 hasiko da, hainbat dantza taldek egingo duten erakustaldiaren eskutik eta arratsaldera arte luzatuko da. Pregoia Eneko eta Iker Pou anaiek irakurriko dute goizeko 11:00 eta ondoren mahatz zapaltzeari ekingo zaio. Eskualdeko udalerri bakoitzeko ordezkariek mahatz zazki txikibana uztu ondoren. Hortik aterako da zuzenean urteko lehenengo multzoa. Iker Pou naiz eta sekulako sorpresa eta ohorea izan da mahatz bilketaren jaialdearen pregolariak izatea aurten sekulako ohorea, eta espero dut jende guztiari ikustea aurten Lantziegon. Bueno, han ikusiko gara. Espero dut asteburu hontan jende guztia handikan ikustea. Venga, besarka handi bat, zaindu. Mahatz bilketaren jaialdia 1984an sortu zen, kuadrillako bizilagunen interesak bultzatuta, beren produktu sozial eta ekonomiko adierazgarrienari, hau da, ardoari, behar besteko jaialdia emateko. Eta Araban jarraituta gatzaren ekoizpenak gora egin du azken hilabeteetan, eta Añanako gatzaranan inoiz baino lehenago bildu dute kopuru guztia. Gainera, gatzaranak 2 milioiko finantzaketa jasoko du Next Generation funtsetatik. Nerea Garzia. Hala da, bai, uda lehorra izan da eta horrek eragina izan du sektorean. Hala ere, gatzaren kopuruak gora egin du eta azaldu behar dute kopurua bildu dute espero zuten baino lehenago.
Uda lehorra izan da eta lehorteak izugarrizko eragina izan du lehen sektorean. Alabaina, gatzaren ekoizpenak gora egin du. Añanako gatzaranak 5.500 larrain ditu, baina ez dira guztiak erabiltzen, hainbeste gatz ez delako behar. Bertan, gatzaranan 40-50 langile daude eta udaberritik udaren amaierar arte gatza jasotzen dute. Aurten inoiz baino lehenago bildu dute ekoiztu behar duten kopurua. Aurten aurreratu da pizkaut gatza, zeren eta eguzkia oso gogor etorri izan udan, eta, bueno, azkenean, ustailaren azken egunetan, iaia euki genuen eginda usta, baina gero abuztuan eta iraila arte egiten dugu hori, hartzen dugu erak, egiten dugu mantentzeko zerak eta hori. Udaberrian hasten da gatza ekoizteko sasoia eta irailaren amaieran larrainak uztu behar dira. Gatza biltzea oso prozesu azkarra da. Putzuetan betetzen dugu eta putzuetatik gero botatzen dugu eratara trabuketeri esker, pizkau botatzen dugu eta betetzen dugu erak, larrainak. Gutxi gora bera 2-4 zentimetroko ura eta uzten dugu. Eta lehenengo azala, hemen ikusten dela, haizeari esker eta eguzkiari esker, ateratzen dira eskatak, edo loreak, gatz loreak. Hor hartzen dugu gatz loreak eta gordetzen dugu. Horiek super espezialak dira. Larrainan geratzen da gatza eta hasten gea biltzen. Bale? Hola, pizkak. Ikusten dela, nola hartzen dugu. Orduan, piloa geratzen da hemen, eta gero, hemendik hartzen dugu txaron honekin, eta botatzen dugu biltegira gordetzeko, irailar arte. Añanako gatzaranak 2 milioiko finantzaketa jasoko du Next Generation funtzetatik, konexioak hobetu eta digitalizazioaren aurrera pausoak emateko. Digitalizazioa, adibidez, ekoetxe bat egiteko, gero gatzainana eta gezaltzainana egin behar dabe lotura eta arriskuak txikitzeko edo murrizteko. Beste gai bati helduta inpresio onarekin atera dira Euskararen erakunde publikoko ordezkariak eta Ipar Euskal Herriko parlamentariak Euskarako irakaskuntza saritzeko Frantziako Hezkuntza Ministerioan atzo izan zuten bileratik. Bi gai nagusi zituzten aipatzeko. Euskara hutsean ari diren ikasgelen irekitzea sare publiko eta pribatuetan ere, eta azterketak euskaraz egiteko eskubidea. Funtsezko emaitzarik gabe atera badira ere, ordutertiko bilkura giro honean igaro dela esan du Antxon Kurutxarri, EPko lehendakariak, eta jarrera aldaketa bat sumatu dutela adierazi du. Giro aski positibo batean iraganda. Erraiteko ongi errezebituak izan girela. Ongi errezebituak zergatik ziren gure parian 5 pertsona ziren, eta horrek erakusten zuen arreta handirekin horrek erakutsi du. Arreta handirekin hartu dutela gure hitzordu hori eta gure eskakizunak entzun dituztela. Emaitza nagusiak bilkura hontakoak, horietakoak basoa gutxia aipatu da eta bigarren bilkura bat egin beharko du. Eta Euskal Autonomia Erkidegoan Lakuako Hezkuntza Sailak hezkuntza lege berriaren aurre proiektua zabaldu du eta bertan baieztatu egiten da bigarren hezkuntza bukatzerakoan ikaslek B2 maila lortu beharko dutela euskaraz zein gazteleraz ere. Matrikulazio prozedura bakarra izango da eta dokumentuan sistemaren doakotasuna aipatzen da. Datozen 20 egunetan lan egunak izango direnak interesatuten eragileek ekarpenak egin ahal izango dizkiote testuari.
ikaslearen irtera profila, derrigorrezko bigarren hezkuntza bukatu eta gero, baita ere ikusi beharrekoa, da ikastetxe bakoitzak legez egin beharrekoa, alegia hizkuntz proiektua. Ikastetxe bakoitzak eduki beharko du bere hizkuntz proiektua erantzun alizateko bere gizarteak duen errealitateari gero irtera profil hori bete alizateko. Kultur alorrean, Mintzalasai Euskararen aldeko jaialdia ospatuko dute Biarritzen, Angelun eta Baionan irailaren 19tik 25 bitartean. Ipar Euskal Herria euskalduntzea erronkatza duen ekimenak programazio zabala prestatu du jaialdirako. Guk bizitzen dugu edo gure asmo sumea da arnaz gune txiki bat proposatzea Euskarari. Eremu urbano untan ez da beti erresa Euskara praktikatzeko guneak atximaitea. Eta gure helburuetako bat da justuki pixkat azpimarratzea edo argitan ezartzea gaur egun jadanik gabe ere egiten diren gauzak Euskaraz erakustea. Eta gaur osteguna bueltan da musika zuzenean zaioa Amaika telebistara gaueko 10 izango da gaurkoak zer dakarren azaldu digu Koldo Otamendi aurkezleak. Haupa, gaurko musika zuzenean telebista saioan Bolbora talde izango dugu protagonista. Hauxe izango da denboraldiko lehenengo kapitulua eta oraingoen ere musika ekartzen dugu Euskal Herrian sortutako musika. Kasu honetan Arellano izan gara, Nafarroan, Lizarraldean eta esan bezala Bolbora taldearekin egin dugu hitzordua. Duela markada bat inguru talde sortu zen taldea, hor Lizarraldeko hainbat musika taldetan ibilitako musikariekin eta dagoeneko 3. diskoa plazaratu dute. Bizizioa izena du disko berri honek eta taldearen azken kantuak bildu dituzte 10 kantuz osaturiko lanean. Diskoa autokoizpen bidez ikusten du argia eta taldeak bera grabatzen du Arellanoko bere entxeu lokalean, hau da Lur Sistema Estudioetan. Esan daiteke musikalki talde beroa dela Bolbora taldea, musikalki lehen pausoak reggae, ska eta rock eremuetan eman zituzten, baina denborarekin aipatu behar da taldeak garapen bat izan duela eta azken kantuetan eta azken diskoetan nabaria dela erritmo latinoen sartzea taldearen musikan, ez? Musikari batzuk aldatu dira, instrumentu berriak batu dituzte taldera eta bideo horretan ere musika egiteko beste bide batzuk topatu dituzte eta horietako asko nabaritzen dira disko berri honetan. Esan bezala, bizizioa izena darama eta taldearen biziera islatu nahi izan dute disko berri honetan. Reggaea mantentzen da, eskarri giroak mantentzen dira, rock zertzeladak ere hor daude, baina badira bestelako erritmoak ere, kumbiantzeko bat sortu dute, salsa giro txiki batzuk ere badira, erritmo dantzagarriagoak, eta bai ere, agian zuzeneko emanaldietako horren beroak, horren dantzagarriak ez diren erritmo batzuk ere landu dituzte, baina era berean oso erakargarriak estudioko lan baterako, ez? Esan bezala, Bolbora, Arellanotik, Lizarraldetik, Nafarroatik, gaur musika zuzenean telebista saioan ikusteko aukera izango duzue, eta beste bin ere erakusten Euskal Herriko musika eszena anitza eta aberatsa dela. Entzun duzue gaurko musika zuzenean saioaren hasiera, denboraldi berriaren hasiera, Bolbora taldearekin, bizizioa diska horrekin eta doinu berriekin ere, aurrerapen bat jarraian.
Eta ikusentzunezkoetan, Nafarroako herri eta paisaiak dira protagonista Vampire Academy telesailean. Netflixek diruz lagundutako ekoizpenak Uxue, Beraiz eta Otasun herriak erakusten ditu, baina baita herri berri eta bertako gaztelua ere. Irudi horiekin uzten zaituztegu eta jarraian bueltatuko gara. Eguneko elkarrizketa nagusiarekin gaurkoan gogoratuana Binaz Bilboko udaleko Elkarrekin Podemoseko bozeramailea elkarrizketatuko dugula. 12:30 aurrera izango da, orain arte. Hey, I can be a leader who ruled not just for the Lord, but for all citizens. Whether you wear the crown or not, you have the power to change things. You should see me in a crown. There's something strange happening. I think I can help you. Christian is a non-starter for a lot of people. I'll be discreet. Of course, I want to put you first, but I can't. You can either be guardian or friend, not both. What's the game plan? You know me? More of a roll with the punches kind of girl. A ruler is not just any monarch. Leadership requires sacrifice for the greater good. I need to fight. We need to fight. They must be willing to give everything they have. We deserve a better future. She's my family. I would die for her. Sultan dute astiro Gor jarriko posizio burua montaka milaka motibo Ezen genuke ditu pasibo Daudonean zutitzen hainbeste kolektibo Mundari biramanez beste benere Herrian defentzen tinko lanean gaude Aure borroka maz mendetan Egongo gara irabazi arte Mundari bira gaude Mundari bira Mundari bira emanez Mundari bira Mundari bira gaude Mundari bira Historiak baditu milaka torbide Herrien erresistentzak adina urte Legartu dugu adibide Bortzatu doizat eskubide Ni nahi zuen zapatzailea Komunikadik esango dutena Ni nahi zuen zapatzailea Beste hau berriz historiak idatzi duena Despokalizatu zatazkaren gakoak Gezurrak bibertez bardenean arma kondenatu izan maskuetan Gobernun dago boterea baina korporezo daude horren atzean justi Dikatuz estatik kolpeak aurrean etituen ingrillo trasea No quiero tus armas, tampoco tus limosnas Estoy harta de ver cómo usurpa las riquezas con total impunidad Pero aún así no me resigno Verás que frente a ti tienes un pueblo digno
bananz beste bena ere, herrian defentzen tinko lanean gaude, haure, borroka manez mendetan, egongo gara irabazi arte. Mundari bira gaude, mundari bira, mundari bira, mundari bira, mundari bira, emanez, mundari bira, mundari bira, mundari bira, mundari bira gaude, mundari bira, mundari bira, mundari bira, mundari bira, emanez, mundari bira, mundari bira. Eta egunero legez, eguneko elkarrizketari ate erekiko diogu, horretarako gaurko gonbidatua dugu Ana Viñals, Bilboko Udaleko Elkarrekin Podemoseko bozeramailea, ongi etorri. Eskerrik asko. Zer moduz dago Bilbo? Inoiz baino indartsuago aldago, alkateak esan bezala, ez, datorren arren aurrean? Bueno, egia da momentu honetan Europa eta mundu osoan kontestu berdinean gaudela, krisi aurrea batean, eta Bilbo ez da igerla bat. Gainera datuak dioten bezala, adibidez Bilbon gaur egun 22.000 pertsona daude oraindik langabezian. Orduan alkateak dioenean rekuperazio momentu batean gaudela, guk ez dugu horrela ikusten, ze mundu osoan gaude murgildota, inflazioari, elikadura eta energia krisiari aurre egiten, eta neurriak hartu behar dira arlo guztietatik, baita udal mailetatik ere. Elkarrizketan zehar sakonduko dugu Bilboko ehun sozioal eta ekonomikoan, baina trantsizio energetikoaz ere hitz egin behar dugu, gaurko gai nagusietako bat ere badelako, ezta? Azken gertakariei tiraka, ez? Ez dakitzuk dozuek ikusten duzuen posible itun bat, ez? Alderdi politiko guztien artean trantsizio ekologiko hori bideratzeko. Bueno, itun zabalak lortzeak beti da positiboa, eta saiatu behar gara alderdi politiko guztioak hitz egiten eta eztabaidatzen zein motatako trantsizio eredua nahi dugu. Eta gu argi daukagu trantsizio ekologikoa edo trantsizio energetikoa justizia soziala egon behar dela oinarrituta. Eta beti esan dugu ere azken finean oligopolio energikoetan eta dituzten etekinetan hortik ezin dela berriro gertatu. Eta beti esan dugu ere azkenean aldaketa estrukturalak esan behar direla eta beharrezkoak direla neurri ausartak jartzen. Eta adibidez, plazaratu dugu beti energia enpresa publikoa martxan jartzea, edo udal mailatik komunitate energetikoak ere bultzatzea. Eta guk uste dugu hori azkenean trantsizio energetikoa justua izan behar dela. Testuinguru honetan Bruselatik, Europatik ere ari dira etortzen proposamenak, besteak beste merkatu elektrikoaren erreforma sakona, zergaitik orain, nola ikusten duzue? Bueno, nik uste du konturatu direla zentzuzko neurri bat dela. Ursula von der Leyen esan zuenean, Europatarrak ere ordaindu behar dutela argiaren hori faktura, eske hori guztiok ikusten ari dugu. Orduan nik uste dut konturatu direla merkatu energetikoari reforma bat egin behar zaiola, ze hau ez da normala. Energiaren prezioaren gorakadarekin batera etorri da inflazio altu hori, ehuneko 10,5 kokatzen dena orain, eta zalantzarik gabe hori izaten ari da, ez, herritarren arteko kezka nagusietako bat, kurtso hasieran ikusi dugu ez denolako zailtasunak izan diren, liburuak erosteko, esaterako. Bai, eta azkenean inflazioari aurre egiteko hainbat neurri jarri aldira martxan, gasaren topaketa egitea, edo oligopolio energetikoei, etekinei hor ere bai neurriak jarri aldira, baina udal mailatik ere jarri behar dira neurriak. Eta adibidez, gure partetik, Elkarrekin Podemosetik, hilabete honetan daukagun udal batzarrera eramango ditugu bi proposamen oso zehatzak. Alde batetik, materiala, eskolarako materiala, laguntzak ematea. Eta planteatzen dugu laguntzak hori eskatu aldirela
direla kurtsosoan zean, ze badakigu zenideak aurreratu behar dituzte, materiala guztiok daukateia erosita. Horregatik planteatzen dugu eskolako materiala erosteko laguntzak kurtsosoan zehar eskatzea, eta ere bai planteatzen duguna da materiala hau auzoko denda txikietan erostea. Ze udaletxetatik planteatu da bono kultural bat, baina material eskolara kanpos geratzen da. Eta gero beste aldetik ere planteatzen dugu emergentzia sozialerako laguntzak indartu egin behar direla. Horiek dira neurri oso konkretuak inflazioari ere aurre egiteko. Orain arte hartu diren neurritako batzuk dira adibidez garraio publikoaren merketzea, gasolina erosteko hobariak, baita ere mai gainean dago, energiaren prezioari tope bat jartzea, hitz egin da baita ere agian erosketa saskiaren prezioa nolabait mugatzea edo hori lantzea, horiekin konformatzen zarete ala haratago joan barko litzateke? Ez gara konformatzen, azkenean aldaketa estrukturalak esan behar dira eta krisiak aprobetxatu egin behar dira dauzkagun ereduak, energia eredua, osasun eredua, hezkuntza eredua, buelta bat ematean eta publikoa indartzea. Eta gainera planteatu dituzune neurriak datoze Espainiako gobernutik. Eta adibidez, garraio publikoari buruz hitz egiten badugu, egia da, eta zorionez, neurri hori ere bai etortzen dela Euskadira eta Bilbon mailara ere, ze adibidez Bilbobus merkeagoa da. Baina ikusten ari duguna da neurri ausartenak etortzen direla Madrilgo koalizio gobernutik eta gainera Unidas Podemosetik behin eta berriro planteatu ditugun neurriak direla. Baita posten gara. Neurri hori ez, garraio publikoaren merketzea alde batetik inflazioari aurre egiteko, baina baita ere garraio publikoa bultzatzeko, ez, bizi dugun egoeran. Mugikortasunari lotuta, zen nolako aldaketak ematen ari dira Bilbon? Nik uste dut pizkanaka Bilbao 30 kilometroren neurria hartzen eta pausoak ematen ari direla, baina oso motel. Eta nik uste dut adibidez bizikletako mugikortasunean edo Unescoentzako mugikortasunean hor ere jarri behar dira mai gainean neurriak. Eta pasaden hiriaren egoerari buruzko udalbatzarrean gure partetik planteatu genuen termibus berriaren daukan arazo bat dela, ez dagoela bizikletentzako aparkaleku estalia eta termibusen barruan. Lekua badago eta gure ustez ezin dugu Bilbao intermodala deitu, ez delako intermodalarik, ez dagoelako bizikletentzako aparkaleku estalia termibusen barruan. Orduan, oraindik neurriak jarri behar dira martxan eta adibidez termibusekin gertatu zena bizikletaz ahaztea larria da. Eta Zarataren egoera nola dago? Normalean, Zarata kutsadura ere bai gure osasunengana influentzia dauka. Eta normalean Zaratari buruz hitz egiten dugunean da kotxeekin zer gertatzen da. Eta egia da, arlo horretan aurrera pauso eman dira, baina ere bai daude hainbat auzokide segunea zein auzoetan bizi diren, adibidez hor Zarataren kontuan, aizialdi nokturnoan gertatzen dena eta auzokideen atsedenarekin hor talka bat ematen ari da. Orduan, guk uste dugu adibidez sonometroak eta neurtu behar da nola dagoen Zaraten neurriak, ze azken finean egin behar dena da gauez ematen dena aizialdia eta auzokideen atsedenaldia batera izatea, azkenean. Lehen komentatu duzu, langabezia datu hori, ekonomia gai helduta, zein da argazkia zehazki Bilbon lanari dagokionean? Lanari dagokionez, udal behatokiak esan duenez, orain daukagu 22.000 pertsona langabeziak eta emakumeak beti jasatzen ditugu alde txarrena. Orduan, nik uste dut hori horregatik alkateak esaten duena Bilbon inoiz baino indartsoago dagoela, ez dela egia, ze langabezi datu hori izatea ez da
da ona Bilboentzako. Orduan ikuste dut hor plan gehiago jarri behar direla martxan, eta azkenean emakumeen sektorei, 45 urte baino gehiago dituzten pertsonei eta bar, plan gehiago jarri behar direla martxan langabezi kopuru hori jaisteko. Dena den kezka ere sortu du negozioen, batez ere negozio txikien eta enpresa txikien egoera, ez? Zainbat eta hainbat milaka, 3.000 inguru enpresa txikik erretirogatik pertsona haisteko zorian daudelako, ez? Bai, egia da, azkenean auzoen dauden denda txikiak, beraien pertsiana hitz egin behar dute, ze adibidez daukaten arazolarria da alokairuak. Eta horri ere bai aurre egin behar diogu. Eta gu pasaden udalbatzarrean ere bai planteatu genuen alkateari ea zein motatako neurriak hartuko dituen, azkenean Bilboren identitatearekin dauden betidako dendak mantentzeko. Alokairuak aipatu dituzula, hau ere, kezka puntu nagusia, inflazioarekin batera igo dira ere alokairuak? Bai, etxebizitzaren arazoa Bilbon oso larria da, eta gu daramagu 3 urte udaletxean, eta hainbat proposamen plazaratu ditugu, emergentzia edo etxebizitzen emergentzia honi aurre egiteko. Argi dago alokairuen presioa eta etxebizitzen presioa mugatu egin behar dira alokailuak. Argi dago udaletxe bizitzen parke publikoa indartu egin behar dela, eta etxebizitza alokatzeko etxebizitza gehiago behar ditugula, baita ere bai begiratu behar dugu eranola dauden etxebizitza turistiko ilegalak ere bai kontrolatu behar ditugu eta borrokatu behar dugun haren kontra. Eta nik uste dut 13.000 biztanle daude Bilbon alokaitzeko etxebizitza baten zain, eta premiazkoa da neurriak jartzeko. Alokairuen prezioa mugatzeko, udaletxetik hartu daiteke erabaki hori? Ez, Madrid, legea hor dago, egia da, Eusko Legebiltzarrean daukagu etxebizitzaren legea, eta gertatzen dena, legea ez da bakarrik legea izatea, baizik eta pausuak ematea lege hori betetzeko. Eta justu ere bai udalbatzar honetara planteatuko dugu hutsik dauden etxebizitzen dekretuari buruz, hor martxan jartzea, ze azkenean etxebizitzak beharrezkoak dira, batez ere alokailu arlotik. Eta diru laguntzak horretan lagundu dezakete? Bai, ere, eta oso arlo importantea da ere hirigintza planeamenduan. Badakizun bezala, Bilbon daukagu hirigintza plan berria, eta hor ere oso tresna egokiena da etxe bizitzen kontuari irtenbideak emateko. Eta gure partetik planteatu genuen, etxe berriak egiten direnean, 150 alokaitzeko etxe bizitzak izatea, ez bakarrik erosteko. Ze azkenean hor daukagun demanda da etxe bizitzak alokatzeko. Hirigintza hitz egin duzula, beroa izan da, ez, protagonista nagusia uda honetan, edo izaten ari da, hobeto esan da, lehortekin batera. Temperatura oso altuak, batez ere hirietan nabari izan direnak, Bilbo horrelako temperaturak jasateko, eta etorkizunean, ez, etorriko direnetako prestalda? Emergentzia klimatikoari aurre egin behar diogu Bilbotik ere, eta gu ikusten duguna da, udal gobernuak ez duela seriotasunez hartzen emergentzia klimatikoaren asuntoa. Eta bero honek edo temperatura hauekin zer egin zuen udal gobernuek 7 iturri jarri. Eta guretzat hori ez da nahikorik, eta gainera planteatu zuten refugio klimatikoek, eta egin zuten lista bat, eta lista horretan adibidez agertzen zen Corte Inglés refugio klimatiko bezala. Uste dugu hori ez dela serioa. Eta hainbetetan planteatu dugu udalbatzarretan emergentzia klimatikoari aurre egiteko neurriak, eta normalean barre egiten dute honi buruz, eta ez da txantzeko hartzeko asuntoa, ze hemen daukagu ja krisi klimatikoa. Zer falta zaio Bilbori horri aurre egiteko?
Bueno, nik uste dut hartu behar direla neurri ausartak. Adibidez, pasaden udal batzarrean planteatu genuen adibidez plan bat energia arloan, hor sostenibilitate eta jasangarritasun aldetik neurriak jartzeko, ez da bakarrik deklarazio instituzionalak sinatzea, eta azkenean hori ez dugu ikusten, ez ditugu ikusten neurri ausartak horri aurre egiteko. Eta zona berdei dagokien, ez? Gutxi daude. Azkenean Bilbon txikia da eta auzoak behar dituztena da gune berdeak. Eta ez da bakarrik gure berde horiek iztunean geratzea. Izan ere, ez da soilik klima larrialdia, osasun kontua ere badelako, eta osasunaz hitz egiten ari garela, Osakidetzaren egoera, zalatzen ari zarete azken urteetan, esan beharra dago, uda ere igaro da, hainbat ekipamendu itxita egon dira, zen nolako egoera izan da? Egia da, pandemia zorionez nahiko kontrolatuta dagoenez, ia ez da hitz egiten orain azken boladan dagoen Osakidetzaren egoerari buruz. Baina nik uste dut dela momentua pandemian gertatu denari buruz ikasteko. Eta beharrezkoa da osasun publikoa indartzea, langileen egoera indartzea, eta lehen arretan, gure auzoetan lehen arreta daukagun zerbitzuak indartzea. Ezin dugu ahaztu pasatu duguna, eta azkenean hartu behar dira neurriak publikoa indartzea, eta kasu honetan osasun publikoa indartzea ere. Udako beste gai bat izan da ere, kezka sortu duena, hori izan dira ziztadak emakumeen aurkakoak. Bilbon hainbat eta hainbat salatu izan ziren, zein da irakurketa? Nik uste dut azkenean ziztaden kontua eren helburua izan zen emakumei beldurra sartzea. Eta nik uste dut hor mugimendu feministak eta erazen esaten ez daukagula beldurrik eta indarkeria matxistaren kontran egongo garela. Eta aste nagusian gertatu zena da izan zen udaletxeak eta Bilboko konpartsak lan egiten zuten elkar erasoi hauei aurre egiteko. Eta baina ezin dugu ahaztu azken urtean 130% igo direla indarkeria matxistaren arazoak. Orduan oraindik daukagu lan egiteko, prebentzio plana jarri behar dira martxan eta hor egongo gara. Bilbo segurua da? Bilbon daukagun, udalbatzarrean daukagu segurtasun plan bat, gu pasaden udalbatzarrean, hiriaren egoerari buruzko batzarrean, planteatu genuen itun hori, segurtasun itun hori begiratu behar dela eta analizatu behar dela eta ebaluatu behar dela, ea nolako daukagun neurriak era egokiak diren ala ez. Badakigu dagoela konfliktoa udal poliziarekin eta guk esaten duguna elkartu behar direla udalak eta sindikatuek hor akordio bat lortzeko. Baina egia da gauza gertatzen direla, ikusi dugu ere udan eta horri aurre egin behar diogu, ze azkenean segurtasuna gu defendatzen dugun eredua da segurtasun gisa, segurtasuna ziurtatzea eta azkenean polizia eredu hori hurbila izatea eta azken finean auzokideen segurtasuna ziurtatzeko. Ze azkenean pertzepzioi buruz hitz egiten ari gara eta hori lan handia daukagu arlo horretan. Uda igarota ere, turismoari lotuta zein izan da balantzea? Gu planteatu dugu ere, azken finean daukagu dependentzia handia kanpotik edo atzerritetatik etortzen diren turismoan, eta guk bai uste dugu turismo arloan ere eredu hori ere aldatu egin behar dela. Azkenean ezin dugu izan turismo eredua bakarrik oinarrituta atzerritarrek etortzen direnean edo ebentu handiak egiten direnean. Azkenean egin behar da indarra, trantsizio bat, eredu lokala sustatzeko.
Bilboko jaiak aipatu ditugula beste kontu bat ere, zezenketek egunak zenbatuta dituzte, hirian? Nik uste dut baietz, baina ez bakarrik arlo ekonomikoa kontuan izan, da badakigu sarrera gero eta gutxiago saltzen direla, eta nik uste dut egunak kontuta, egunak gutxi geratzen direla zezenketari agur esateko. Baina nik uste dut alde ona dela gizarteak nahiko argi daukala, zezenketen kontua da animalien kontrako tratu txarrak egitea, ez dela kultura, violentzia dela. Orduan nik uste dut azkenean zezenketak desagertuko egingo direla, eta gu Elkarrekin Podemosetik udaletxean gure lan politiko egiten ari dugu eta kontrola egiten ari dugu, ze azkenean ikusi duguna adibidez, ze aste nagusien programetan agertu egin direla zezenketak, eta Bilbobusen eta hiriko faroletan ere eskegin direla publizitatea, eta galdetu dugu ean nork ordaindu du hori. Orduan, guardia daukagu zezenketaren kontragan gaudela, ez dela kultura, eta, nik uste dut ikusiko dugula. Legealdiaren erdia baino gehiago igarota, kurtso politiko berria, hauteskundeak jomugan, zein da, orain arteko legealdiaren balorazio aldaketak ikusi duzu aurreko urteekin? Nik uste dut gobernuak, eta hori ere aipatu nuen pasaden udal batzarrean, azken finean 8 urte daramate gobernu berbera gobernuan, eta gu ez dugu ikusten legatu argia. Azkenean, alkatearen diskurtsoa entzundan, ez genuen ikusi ezer aipatzekorik. Zergatik gogoratuko dugu gobernu honen gobernuak. Orduan guk uste dugu azkenean zuk egiten duzuna, azkenean eduki behar duela eragina zuren hirian, eta ez dugu ikusten legatu argia, ez dugu ikusten marka propiorik, eta hirigintza planean berdin ikusi genuen, azkenean nahi dutela dagoen egoera hor mantendu eta ezer berririk egin. Gelditzen denen legealdian, zintzuk izango dira erronkak Elkarrekin Podemosentzat? Jarraituko dugu emergentzia klimatikoari aurre egiten, uste dugu premiazko gauza dela, arlo sozialean ere indartu behar dira laguntzak, eta etxe bizitzaren kontua ere bai guretzat oso garrantzitsua da. Orduan aprobetxatu behar dugu azken urte hau, gero eta onura gehienak atera biztanleriarentzat. Ana Viñals, Elkarrekin Podemoseko bozeramailea Bilboko udalean, mila esker gaurkoan Hamaika Telebistan izatagatik. Eta tarte baten ostean itzuliko gara, egunero lege solasaldiari bide emateko, gaurkoan gurekin izango ditugu Zuriñe Rodríguez eta Miguel Aizpuru, orain arte. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Hamaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, 11 egin.
Enararen kantuak entzuten, zoriontasuna maindire tartean agindu didate. Y en mi ventana vuelve a suceder un verano dorado vestido de azul que eriza la piel. Gaudi tanta baten musua zure lepoa laztantzen, udan gaudenaren. Y oigo música desde la plaza, tocan óleo de mujer, como volver a nacer. Azkenean, bularra guzkitan. Y es de verdad, la vida es de verdad. Zeruan irria zoruan dantza, zoriontasuna. Bailar agarrados para escuchar a tu alma cantar. Lehen dantza lotua San Juanen, nere herriko neskatxa maite zioen kantua kantatzen. Cintura con cintura y del revés. El tiempo se para, cerramos los ojos y empiezo otra vez. Motoko kamaren esku, plazara atera garen onarima, zorionaren sekretua. Feria en Urbasa y Aralar, observándonos bailar. Aquí todo vuelve a su lugar. Azkenean, bularra guzkitan. Y es de verdad, la vida es de verdad. Zeruan irria zoruan dantza, zoriontasuna. Bailar agarrados para escuchar a tu alma cantar. Abre los ojos, dame la mano, vamos siguiendo este ritmo pegado. No queda tiempo, tenemos tiempo. Sigue hasta abajo, más lento, más lento. Esto es tuyo y mío, cuerpos, almas, lodo, juntando energías, entregándolo todo. Después de esta noche he vuelto a nacer, no puedo parar y ya va a amanecer. Zeruan irria zoruan dantza, zoriontasuna. Bailar agarrados para escuchar a tu alma cantar. Es de verdad, la vida es de verdad, es de verdad, la vida es de verdad. Esango digute ez darela inor, ez dela posible eta egotekor. Etxaiari hartu az eskua jator, promesaren ostean miseria dator. Urtzin giratxua garaiak ere bai, zurik ez dago baina eguren onai. Egunak jaten dira urrengoaren zai, hau eman digute baina ez du nahi. Entzuten alduzu, lertzeak data, edatzen ari da. Baina ez zarata, eroriko dira, zimendu zerra, usteltzen ari da. Ingo garaietan, godorro garaietan, eroriko dira,
eskua jator, promesaren ostean miseria dator. Entzuten aldu, zukelpe kamaiua, ezin da gelditu haren mugimendua. Maiua gugara gugan dautua, bakarrik ezin dut heldu nire eskua. Eroriko dira, zimendu zaharra, usteltzen ari da, lingo garaietako dorro garaienak. Eroriko dira, gaur izan edizut, zera besten dudan, bi munduren gudan, autu bat egin dugu begiak elkudan, zulerako zubidenak zutan. Eroriko dira, zimendu zaharra, usteltzen ari da, lingo garaietako dorro garaienak. Eroriko dira, gaur izan edizut, zera besten dudan, bi munduren gudan, autu bat egin dugu begiak elkudan, zulerako zubidenak zutan. Eroriko dira, zimendu zaharra, usteltzen ari da, lingo garaietako dorro garaienak. Eroriko dira, gaur izan edizut, zera besten dudan, bi munduren gudan, autu bat egin dugu begiak elmugan, zulerako zubidenak zutan. Egunero lege solasaldiari ate irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu alde batetik Zuriñe Rodríguez, eguerdion, eta Miguel Aizpuru, eguerdion. Eguerdion. Bueno, solaskide berriak ikusten duzuen gurean gaur magazinean ongi etorriak. Transizio ekologikoari buruz hitz egiten hasiko gara. Badakizue, Norvegiar talde batek Euskal Herrian, Euskal Autonomia Erkidegoan bi parke eoliko ezartzeko proiektua mahai gainean jarri duela, inbertsio milioi duna, 90 milioi jokoan, enpresa publikoa da gainera, 75.000 lagunentzat energia sortzeko bi proiektu horiek, eta alderdi politiko guztietatik etorri dira erantzunak, ez? Normalean, orokorrean baikor agertu dira, naiz eta oraindik ez dagoen informazio gehiegirik, EH Bildu ere horren alde agertu da, zonalde horretan Azpeitia Arrezio Zestoako udalerrietan EH Bildu delako gainera udalerrietan boteran dagoen alderdia, eta, bueno, horiek guztiak azkenaldiko iritzi guzti horiek jaso ditugu, entzungo ditugu lehenik eta behin. 90 milioi euroko inbertsio eginda bi parke eoliko erekin ditu Euskal Herrian Statkraft multinazional norvegiarrak, eta ondo bidean 2027ko nahiko lituzke martxan. Bata Debagoienan bertan, Eskoriatza eta Aramaio artean, hori handiena, bestea berriz Urolan, Azpeitia Errezil eta Zestoa arteko lurretan. Eta gu Azpeitira hurbildu gara, udalak ez du zehaztu parke eolikoaren tokia zein izango den, baina inguruko herritarrek Hamaika telebistari adierazi diote saioan hemen jartzeko susmoa dutela, Arauntza mendiaren eta Mugarriluze puntaren artean. Bi parke eoliko horiek egin nahi diren herrietako udalek gehienak EH Bilduren aginpekoak harrera zuhurra egin diote egitasmoari, eta aukera posibletzat ikusten dute. Proiektua aztertzaren alde agertu dira. Statkraftek aurkeztu duen proiektu hortan, nolabait bide bat irikita uzten du parte hartzea, hau da, herritarrak, herriko enpresak eta erakunde publikoek proiektu honetan parte hartzeko. Eta uste dugu bizideun sistema honetan berritzaile badala, eta alde honetatik aukera bat bezala ikusten dugu. Proiektu honi momentuz mentzat, ez diogu ez alde eta ez aurka gaudenik esaten, baina bai, aztertu egin behar dela, eta jakina, hori herritar guztiekin egin behar dugu. Nik uste bentsat, herritarren interesak lehenetxe behar ditula, eta gure ustez ere hemen aukera bat badago. Soberanoak izan nahi bali badugu, eta aldan eta autosuficienteenak, eta energia aldan eta merkeena, eta gertukoena nahi bali badugu, era honetako proiektuak beharrezkoak izango direla.
Beraz, trantsizio ekologikorako bidean akordio batera iristeko aukera dagoen lehenengo aldia dela esan dezakegu. Bingen Zupiria-Eusko Jaurlaritzako bozeramailearen hitzetan, Statkraft Norvegiako enpresa publikoak bultzatutako proiektua trantsizio energetikoaren arloan akordioetara heltzeko aukera bada. Creo que estamos ante una oportunidad para que también en el tema de la transición energética podamos llegar a acuerdos. Y eso va a exigir mucho diálogo y mucha voluntad de acuerdo por parte de todos. Garaizaiak datozela diote agintariek krisi energetiko aurretik eta testuinguru honetan energia berriztagarrien beharra eta garaira egokitu beharra dugula azpimarratu dute alderdiek. EH Bilduren kasuan Mikel Oterok Twitterren adierazi du fase hasi berri batean gaudela, baina gure kontsumak eta mendekotasun energetikoa ikusirik aurrezpen eta eskala deszentralizatuan esfortzu titaniko bat egin arren, eskala ezberdinetako berriztagarriak beharko ditugula ikusita irekiko den aukera aztertu behar dela. Beti ere jakitun izanik klimaldaketaren ondorioen aroan gaudela eta gure gizarte eta ekonomia sarea errealitate berrira egokitu behar dugula. Zentzu horretan EAJko Euskadi buru batzarrak sare sozialetan zabaldutako agire batean eskatu du EH Bilduren jarrera politikoaren aldaketatza jo duena egitasmo honetara soilik ez mugatzea. Horren aurrean Radio Euskadik Arnaldo Otegiri eginiko elkarrizketan zehaztu du EAJ dela bere jarrera aldatu duen bakarra. Adierazi EAJak nuklearraren alde egin zuela, gasaren alde gero eta berriztagarrien alde orain. Gaineratu du Statkraften kasuan ezberdina dela, enpresa ehuneko ehun publikoa dela kode etiko oso argiarekin eta prezio eskuragarriekin. Hori esek orain artekoak jasotakoak, ordezkari politikoek esandakoei tiraka, ateak irekita ditu proiektu honek momentuz, zuek nola ikusten duzu egoera? Desberdintasunik ikusten duzu orain arte Euskal Autonomia Erkidegoan inplantatu direnekin? Bueno, bagia da kasu honetan enpresa publiko bat dela, Statkraft izenekoa, baina oraindik ere gutxi ezagutzen dugu, enpresa honi buruz, eta ikusi beharko dugu ze planteatzen duen eta nola planteatzen duen, egia da, bai, energia eolikoa oso interesgarria dela, eta are gehiago energia krisi egoera honetan, baina ezin dugu ahaztu, bere alde ilunak ere dituela, energia iturri guztiekin gertatzen den bezala, inpaktua paisaian, edo hegaztiekin arazoak, eta ez da erraza, olako proiekturen bat eraikitzea. Orduan, nik espero dut proiektuan modu serioan planteatzea, eta ikusi beharko dugu, nik uste dut hemen gakoa dela nola kudeatuko dan, eta ea zen olako inpaktua, eta ea zen olako jarrerarekin etorriko dan Norvegiago enpresa hau. Bai, nahi ustete gaia emango digula hilabetek eta hilabetek hasi berriak gaude, eta nik ikusten ditut lehenengo eta behin eoliko isa aparte hemen usaintzen da hauteskunde kanpaina. Azken bai EH Bilduren jarrera egusita gaur Otegirena, Bingen Zupiriarena, nik somatzen dut badatoztela hauteskundeak eta emergentzia klimatikoaren posizioak ere markatuko dituela berez agenda. Beraz, uste dut, eoliko ez aparte, hemen beste kontu batzuk ere badaudela. Egia da, eta Migueleko oso ondo aipatzen zuen, ezberdina da orain arte eduki dugunaz, enpresa publikoa bat da, badirudi herriarekin kolektibizatzeko intentzioa daukala, eta herriko agenteak, agente publikoak, zein kooperatibistak sartu daitezkela kudeaketan, hori ikusiko dugu, eta hori bai da nobedade bat, nik kaldea bat egiten dut, eta da, nola etortzen da, edo nola fijatzen da olako enpresa bat, naiz eta publikoa izan Euskal Herrian, eta hori ez dakit nola hitzen da, eta hori bai aklaratu behar da, interesgarria iruditu daiteke, baina zergatik Euskal Herrian, zergatik Aramaion, zergatik beste leku batzuetan, posibile da beste leku batzuk pentsatzea, itxia da proiektua, esan ikusten momentu honetan galdera gehiago ditugula erantzu batzuk baino. Eta egia da, gero hemen beste gai bat sortzen dela, eta da, estrukturalki zer. Norvegiako enpresa publiko bat etortzen da Euskal Herrira, baina Euskal Herria kapasa ere da bere enpresa publikoa sortzeko, nahi ez, eta zentzu horretan ikusteta adibidez. H Bilduk eta EAJ oso egoera ezberdinetan daude, eta oso posizio ezberdinetan daude, ez? H Bildu askoz gehiago programatikoki subinanizkoa den programa energetiko baten alde dago, Atzo Tapia argi eta garbi izazun Euskal Herrian energia publikoko enpresa bat dela gongo. Orduan ere, hortze lehi bat
ikusiko dugu hurrengo hilabetetan ikusten, ez? Bai, ziur nago, baina nik uste hori dela galdera nagusia, ez? Argi dago Euskal Herrian interesa dagoela, ez? Eta badirudi baldintza batzuk dauzela parke eoliko berriak egiteko eta energia iturri hau, esplotatzeko, kudeatzeko, baina hori horrela bada, zergatik ez dugu hemendik ez kudeatzen. Ez dakit enpresa publiko baten bidez, hala, hemengo diru inbertsioekin, ez? Niri pizka bat arraroa egiten zaitu da, Norvegiako enpresa bat etorri behar izatea, ez? Gure potentziala edo ikusteko, ez? Bai, eta gero, ikusi beharko da, eta seguramente egongo dira inpaktu txostenak eta bar, baina Aramaio ez da dozein leku. Da Euskal Herriko Suiza, ez? Horrela ditzen diogu asko, orduan, ere, bertan egoteko lekurik aproposena den edo ez, ikusiko dugu egia da, ezberdina dela, proposamena beste modu batez etorria dela, baina lekua ja zehaztuta dare. Eta nik ez dakit hau nork erabaki duen Norvegiakoa edo egiten dan apostu bat Euskal Herritik, beste leku beagoak dauderen, ez, galdera asko. Bai, eta gainera, herritarrekin edo kolektibo sozialekin, ez, bileraren bat egingo dan, kontsentsua bilatuko dan, edo, igual inposatuko da beraien proiektua, ze horrela nahi dute, eta ez dute aldatzeko intentziorik, ikusi beharko dugu egoiz da oraindik, baina, jungo gara ikusten eta jakiten. Lekua aipatzen ari zarete, hori izan daiteke agian berriztagarriek duten B aldea, ez? Herritarrei gehien kezkatu dezakeen alde hori, ez delako lehen aldia, ez, parke eolikoa edo fotovoltaikoa eraikitzen dena nekazalgune batean, edo eta auzo bizidunen batean, ez? Auzo batean honi ere heldu beharko zaio, ez? Hori da energia berriztagarriek duten eztabaida puntutako bat, ez da? Bai, atxo, goatzen dut, de hecho, aterazinean berria momentuan, ez, irratia juntzirela lekuetara galdetzea bizilagunei, eta hori izan, zekaten keskarik handiena, ez, gure mendiak, zenolako inpaktua aukiko duen, egia da egin behar direla inpaktu txostenak, eta ikusi behar da zer, eta orduan ikusiko dugu, ez? Nei nago oso keskatu, ea noiz hitz egingo duen enpresak, eta noiz ikusi dezakegun proiektua, ez? Bai esan digute, proiektu bat ailegatu da, Norvegiako enpresa batena, baina proiekturi ez dugu ikusi. Ez dakit ikusteko kapazak izango garen, publikoa izango den, enpresa bera itzingo duen, azalduko digun, ez? Baina nik uste dut ikusi arte, nik zuhurtzia eskokatuko nuke. Enpresa publiko bat izan ez, nik eskatzen dudana transparentzia apuro bat, ez? Eta laster jakitea, nola egingo dan, eta nola eraikiko dan. Eta beste batzutan, ikusi dugu nahiko polemikoak izan direla, ez? Parke eoliko hauek, eta kolektibo ekologistek askotan salatu dute, ez? Duten inpaktua, eta hori, gaztietan eta animalietan, ez? Egin alduten kaltea horregatik, nik eskatzen dudana, hori interlokuzioa, eta herri galdeketa bat egin behar bada, ez dakit Aramaion edo Azpeitian edo eraikiko duten udalerrian, nik uste hori positiboa izango dela, egin behar dela modu batean, bai. Transizio ekologikoa zaritzen ari garelako, ez da, baina ikusi beharko delako, ez, batu duzue, zenolako inpaktuak izango duen proiektu horrek, edo proiektu horiek lurrean, ez da, baita ere, jakin da, hain justu zonalde horretan ere AZT-aren obrak nahiko agerikoak izan direla. Oso ezberdinak dira proiektuak, gauza bat da, justo, transizio ekologikora berriztagarriak diren energia batzuk sustatu behar direla, ez alegia nik uste bai, dela positiboa, ez, energia fosilak alde batea utzi eta berriztagarriak erabili, eta hori egin behar da. Eta egite horri nola egiten den hori da klabea, eta hori hitz egingo digu ereduaz, egin dezakegu oligopolioen bitartez, egin dezakegu enpresa pribatuen bitartez, tekinen pribatuen bitartez, edo tekin publikotaz. Eta hau da hemen eztabaidan dagoena. Baina AZT-rena da eredu propio eta espezifiko bat, justuki nik uste transizio ekologikoaren kontra egiten duena. Beraz, oso ezberdinak dira prozesu bat, ez? Bata bai erantzuten du emergentzia batea, eta beste bat erakusten digu eredu sozioekonomiko oso markatu bat justuki kontran doana, ez? Bai, AZT-rekin egindan kudeaketa, nik esango nuke desastre hutsa izan dela, zentsu askotan, eta ni printzipioz ez naz trenaren kontrakoa, ez? Garraio bide bezala, interesgarria da trena sustatzea, eta dirudi garraio nahiko garbia dela, hegazkinarekin alderatuta adibidez, baina AZT-rekin egin dena, eske salatzekoa da, ez? Aurrekontuak, nola, ez dakit, asko gehitu diren, eta batez ere epe-mugekin gertatu dena, nik gogoratzen dut oraindik, esaten zanean, 2012 urterako iritsiko zala AZT-a, ez da.
Eta bueno, baina momentuz, izugarrizko oposizioa gontzan gizarte aldetik, beraz, gizarteratua ez dagoen proiektu bat izan da. Oro bar, eolikoekin, orain ikusten ari gara, behintzat azken egunetan atera dana da, zuhurtziaz, jendea ikusiko du, baina, nik uste dut, oro har jendea energi berriztagarriaren alde dagoela, gero ikusi behar da, non eta nona, askotan esaten da, nire txanez, baina bai, orduan nire hori ere eztabaida oso potentia da. Bai, eta nik esango nuke paradigma aldatu ala, HT-rekin konparatuta, ze garaiak aldatu ira, bai. HT, 2008ko krisi aurretik onartu zen makroproiektu faraoniko bat zen, eta garai horretan gauzak beste modu batera egiten ziren. Eta nik uste dut momentu honetan kontsentsua bilatzen dela gehiago gizartean proiektu hauek mahai gainean jartzen direnean, ez da. Aipatu duzu, eta oro har gizartean kontsentsu handia dagoela, ez? Energiaren aldetik apustu berriak egin behar direla, energia berriztagarrien aldeko apustu hori indartu behar dela, gauza da horixe, ez? Zen nolako kudeak eta egiten den, non kokatzen den, herritarren ahotsa kontuan hartzen den, ez den hartzen, eta Norvegiatik datorren proposamen honek, aipatu duzu ere, bi gauza interesgarri dituela, ez da, alde batetik enpresa publikoa dela, eta bestetik Nerea Nagore Alkortak, Azpeitiko alkateak ere esaten zuen, energiaren sozializazioa hitz egiten ari dela, ez? Sortzen den energia, bertakoentzat geldituko litzatekeela, sortuko litzatekeela. Hementxe da beste eztabaida puntua, ez? Oligopolio energetikoak edo proiektu pribatuak edo publiko pribatuak, orain artekoak bezalasekoak, ala publikoak, ez? Eta energia hori zertarako eta ea irabazirik badagoen, ala ez, ez? Bai, ikusi dugu nola funtzionatzen duten oligopolio energetikoak, ez? Eta are gehiago azken hilabetetan, ez? Zelako desastre izan dan, eta nola, kriston etekinak dituztela, eta oso zaila dela hori, horrekin bukatzea, ez da? Orduan, nik uste dut, autonomia energetikoa izatea oso interesgarria dela, Euskal Autonomia Erkidegoentzat, eta gainera, hortik ateratzen diren etekinak, ez da? Eta aberastasuna, gizartearengan, gure gizartearengan, itzultzen bada modu batean, energiaren sozializazioaren kontzeptu hori, nahiko interesgarria, iruditzen zait, baina esan behar dugu oso zaila izango dela, hori ikustea hemen ze interes asko daude, eta akigu nola funtzionatzen duen kapitalismoaren dinamikak, eta momentuz pizka bat eseptikoa naz hori ikusiko dugunik. Bai, eta ia da proiektu zehatz badela, etorri dela eta publikoa dela, baina hori ez duzan nahi Euskal Herriko eredu energetikoa publikoaren alde egingo duenik. Eta gau, igual hau izan daiteke espejismo bat, eta bapatan ditugu, edo sortzen dira hidu parke eoliko enpresa publiko batez kudeatuta eta bideratuta, eta oso ondo, baina gero sortzen dira beste 7 enpresa pribatutaz, eta ez dugu ez esaten ari, eta hau da gure estepzinua. Igual, ere nik uste izan daitekela hau justuki oso aukera polita, eztabaida politiko bat sortzeko legebiltzarrean edo delako lekuetan, justuki zenolako apostuak egingo ditugun Euskal Herrian emergentzia klimatiko eta emergentzia energetiko hau kudeatzeko, zen badatore. Honi ezin diogu eta orain honen inguren ere itzingo dugula, ez? Europan ikusi dugu azken egunetan, Espainian ikusi dugu azken egunetan, ere Euskal Herrian da erabakiak hartu beharko dira, eta urgentziaz gainera, eta estrukturalak, ez konjunturalak, eta nik uste dela klarri. Bai, eta hauteskunderako lasterketa horretan egongo den gai bat izango da, mahai gainean egongo da, eta borroka politikorako arma bat izango da modu batean. Eta ikusten ari gara, hori da, kanpaina. Zuk uste duzu EH Bilduk biraje hori egin duela benetan? Zer uste duzu, esaten ari direlako, ez da, orain arteko jarrera aldatu duela, Norvegiatik datorren proiektu honekin, orain arte batzuetan Eusko Jaurlaritzak proposatutako... Ni biraje ikusten dut beste leku batzuetan energian baino EH Bildun, baina nik ez dut uste biraje bat eman duenik, EH Bilduk argi eta garbi agertu da behin baino gehiagotan energi berriztagarrian alde eta oligopolioaren kontra. Ni bai usteet oso azkar atera dela, baloratzea positiboki. Egia da, lekuak jarri beharko diren lekuetan eure alkateak dira. Orduan, atera behartzan. Karo, ni atzo galdetzen unu ere buruari, hau gero, ateratzen bada txarto, eta ikusten badugu hemen gauzatzarak dare, EH Bildu oso goiz esatera positiboa dela, eta, bueno, ni hau ikusten dut pixkat prematuroa. Baina ez dut ikusten oroar izugarrizko aldaketa bat. Ez? Oligopolioaren kontra gertu da beti, eta hau, printzipioz, oligopolioa ez da. Printzipioz, ez dakigu, ikusi beharko dugu ere, gero zerbait
izkututan dagoen, ez? Baina ni ez dut ikusten aldaketarik. Bueno, nik uste EH Bildun bebai iritsi ezberdinak dauzela, energia eolikoari buruz, ezta? Batxutan bebai, ikusi dugu nola EH Bildu parke eoliko batxuen kontra posizionatu den. Kasu honetan, igual gu baino informazio gehiago daukate, gutxienez azpeiteako udalan, eta izan alda, eta horregatik erreakzio bat oso goiz, eta nik ulertzen dut Nagore Alkortaren posizionamendua, ze azkenan izan alda proiektu interesgarri bat bere udal herrirako, eta gainera lanpostuak sortu aldira, eta azkenean, eta gainera hori, eta proiektu bezala saltzeko. Ni honekin egongo naiz temati urte osoa, abisatzen dut, por si acaso, baina nik uste dut dana irakurri behar dugula. Dana, gertatzen da guztia, bai energia, bai hezkuntza, bai dana, klabe elektoralean. Eta ez da kasualidadea aspeitea ateratzea, Aramaio ateratzea, ez dakit, EH Bildu aurrera aterako du hezkuntza legea, eta emango dio baietza hezkuntza legea EAJ-ari, igual hau da kontraoferta, ikusi beharko dugu, hortze ere badaude bion arteko negoziazioa batzuk. Bai, noski, eta ikusi beharko dugu, oraindik EAJ-aren posizioa dugu oso argi ikusi, ezta? Bai, EH Bilduren kontra egin dute, posizio aldatxeagatik, baina ez dakigu oraindik EAJ-ak ze begiz edo ikusten duen proiektua. Nik uste dut printzipioz, begi honez ikusiko dutela, oso interesgarria izan alda, ezta? Baina, lehen esan duguna. Baina, igual demoratzen du, Claro, igual ez da momentu hona, onenetekin ez du bateatzen. Horrelakoa jartzen badira, eta oso positiboa da, onenetekin elektorala ez du EAJ-teako, baitzketa EH Bilduk. EAJ-ari bai interesatzen zaio luzatzea, eta behintzat hauteskunde eta gebateatzea, proiektuna bada EH Bilduri justo kontrakoa, interesatzen zaio alik eta askarren ateatzea, orduan hemen ere karrera bat egongo da. Bai, guztiz. Testiburu honetan askitz egiten ari da energia kristiaz, baina baita ere, azken aldian energia enpresen gehiagizko mozkinei buruz, ezta? Hortxe oligopolio energetikoaren ondorio hori, eta hemen beste datu bat gakoa dena. Euskal Autonomia Erkidegoan energiaren gehiengoa kanpotik etortzen dela, 90%. Hau da, 110% zoiek hemen ekoizten dela, ez? Horrek ez algaitu uzten egoera oso zaurgarrian? Bai, dependentzia ez, menpekotasuna hor agerian dago, noski horregatik lehen esan dut, autonomia energetikoaren abiatzea oso interesgarria dela eta beharrezkoa dela, bai, hau ez da sostengarria, eta gainera kontekstu honetan, ez da, bizi dugun krisi honetan, Ukrainiako gerrarekin, bai, gure dependentzia izugarria da, eta hori, ez dakit nola, baina murriztu behar da, erabatean, bai. Bai, guztiz, ez egia da, baina ez da kasualidadea, zergatiak bilatu behar ditugu, zergatik kanpotik kartzen dugu gure energia guztia, baina eredu baten ondoriozko apostua delako. Fin, orduan, eredu hori eraldatu daiteke. Egia da, seguramente uneko unean ez gara kapasak izango, errekurtso naturalak guztiak ez ditugulako, eta kanpotik ekarri behar da, uneko portzentai bat, baina bai eraldatu eta irauli daiteke eredua. Ikusi beharko dugu, ea nori interesatzen zaio Ukrainiako gerra etorri zaigu, ona llegatu da, emergentzia klimatikoa llegatu da aldi berean, eta orain ez dago besterik, egin behar da. Ez dago besterik, orduan, egiteke hori nolakoa den, ikusiko dugu. Bai. Eta honekin, bai, beti berandu guazen sentsazio hori gelditzen da, gainera, ze krisi hau etorriko zala, genekien, urte asko. Igual Ukrainiakoa ezin zan gure prebizioan ez egon, baina emergentzia klimatiko eta energetikoa bai. Urte asko dara matxagu honi buruz hitz egiten. Eta energiaren prezio altuak ekarri duen ondorietako bat hori izan da inflazioa ere puztu egin dela. Ikusten ari gara, ez? Erosalmenak galtzen ari direla herritar asko eta asko, zelan erosketa saskiak ere gora egiten duen, domino efektu bat moduan, ezta? Egoera iraultzeko beraz, ez dakit ez denolako irtenbideak ikusten dituzuen. Gerra bukatzea. Hori izango zen irtenbiderik onena, baina ez dirudi hori ikusiko dugunik lastere, baina bai, nik uste dute azkenean, partxeak bilatu aldituguela, ez da, Europan zehar, baina egia da, Europarentzako kriston zaharrazki ekonomikoa eta soziala izan dela gerra hau, eta, igual, estatu batuak badituela bere interesak eta bere tekinak ateratzen dituela, baina argi dago, Europarentzat, gerra hau kriston desastre bat izan dela, ez da, eta, lusatzen bada eta kronifikatzen bada konfliktoa Ukrainian, batez ere klase langilentzako gauzak asko oso komplikatuak jarriko dira, ez? Gero eta gehiago, baina. Esaten zuna azpiazuk eta niri harridura sortu zian, ez? Esan zian, krisi ekonomikoak ziklikoak dira. Eta hau egia da.
krisi politikoak bezalaxe, ziklikoak dira, baina niri harritu nindun normaltasunez esaten zuen, ez? Krisi ekonomikoa ziklikoa da eta gaizki pasatuko dugu. Eta dugu hori ez da reala. Dugu batxupai, beste batzuk ez. Orduan, egia da, gure dezira, eta ez bakarrik ekonomiagatik, baitzik eta giza eskubideengatik, gure dezira da, Ukrainako gerra etetea, bizitzak jokoan daudelako batez ere, baina beste aldetik orain hitz egin behar dugu konjunturalki hartu behar diren neurrietaz, eta neurri horiek nori bideratuko ditugu, eta noren kontra egingo ditugu bebai, ez? Azkenien astetan entzuten ari naizazko diskurtso bat, zeinetan esaten da, ez? Necesidade gehiago, edo egoerat zarragoan dagoen jendeari egin behar, edo diru laguntzak sortu behar ditugu, baina diru laguntza horien dirua nondik atea da. Ez, gero, kongresura eramaten duzu, banketako eta enpresaientzako hainbat neurrik, eta hortze ateratzen dira alderdi batzuk esaten ez. Hauei ez. Alegia, bai, behar duen jendearentzako neurrik, baina dirua etekinak ateratzen diren hoiei, dirua ezin diegu kendu. Orduan hemen ikusten ari da, izugarrizko borroka politiko ideologiko bat ere badagoela, eta badagoela batez ere. Espainiako eskuina, eta ikusiko du AJak ze nolako postura hartzen duen hemen ere, baina badago hortxe, jende batzu ez, bat ere inporta zen nolako miserabilitatea sortzen den gizartean, ez? Da niri hau asko kezkatzen, na? Bai, egia da, betiko ez da azkenian, ez da, claro, historikoa, bai, babes sozial hori bermatzeko eta indartzeko krisi garai batean, bueno, argi dago, ez da, zergak handitu behar direla, presio fiskala gorantz joan behar dela, baina, bueno, oraindik ere oso pausu motelak ikusten dugu, egia da, Europar Batasunean paradigma aldaketa bat zentsu batean egon dala, ez, austerizidioaren garai hori badirudi bukatu dela, baina oraindik ere ematen diren pasuak oso motelak eta izugarrizkoa dauka Feijóo eta bueno, noski, claro. Ikusi genuenean von der Leyenen hitzak eta justuki ez da ezkertiarra berez von der Leyek. Alderdi popularrekoa da, claro. Feijóoren posizioa oso komplikatu. Hori da. Gero hartuko dugu gaiari berriro. Hartzen ditugu gaiak. Hartzen dituzue, bai, gero aztertuko dugu sakonki Bruselatik proposatu dituzten neurri horiek, baina aipatu duzu, ez da, diru laguntzak mahai gainean daudela, zaurgarrienak, baina nortzuk dira zaurgarrienak, ez? Definizio hori ere interesgarria izan daiteke, zurine. Zaila da, Zaila da zein da zaurgarri, nor da zaurgarria familiak dira, nomina espezifiko bat duen jendea, zer da? Eta nire ustez nahi ditugu zaurgarria. Ni atzo tertulia batean esaten zuen batek, ez? Begiratu behar diogu eta jende hori eduki behar du minimo batzuk. Eta nire hau mina egiten zian, nola minimo batzuk? Duintasunez bizi behar dugu. Ez da normala, oain hitz egiten ari garela, jendea jan behar du, edo eduki behar ditu arrautzak bere zestan. Bueno, baina pentsatu dugu noiz bet jendea ez dindula arrautza jan behar, ez dula haragia eskuratzeko kapazitatea, osea, normaltasun handiz ari gara hartzen, niretzako duina izan behar den, edo minimoa izan behar den hori, eta honekin egiten ari garena da pobrezia bera kronifikatzen eta normalizatzen. Eta, klar, hau ere ekartzen ditu beste moduko diskurtso batzuk, eta Europan eta Suizan ikusi dugu, eta ultraeskuinaren diskurtsoa, zeinetan ezaten ari digutez, diru laguntzak ematen ari gara, gehiegi gainea, pobrentzako. Eta sortzen ari da izugarrizko polborin bat, Europako hauteskundeetan ere ikusiko duguna, seguramente, ez? Bai, baina nik uste dut borondate kontu bat dela, ez dut hain zaila ikusten, nik uste dut azkenean, borondaterik egongo balitz, analizatuko zan, ez? Errenten arabera, familien eta langileen diru sarreren arabera, pertsonanek ezin du bizituin bat euki, ez? Bere diru sarrerekin, eta orduan bermatu behar diogu, laguntzen bitartez, bizituin bat, hori da, horrelako zerbait, nik uste dut hori izan behar dela, ez? Azkenean etorkizuneko bidea, bai. Denanen kontuan hartu behar da baita ere, diru laguntzen burokrazia guzti horretatik gelditzen den herritarren zati handi bat ere badagoela, ez? Bai, erraztu behar da, bai, eta bai, egia da oso burokrazia oso zaila dela, eta diru laguntza bat eskuratzea, komplikatua dela, papeleo gehiago. Eta inork ez duela nahi diru laguntza bat, ez? Ni alboan izan ditu edo eskatu egin ditu danean, nik edo alboan daukan norbait, zuketzea juten gizarte zerbitzutara diru laguntza bat eskatzera ganoraz, ez? Eta nik uste diskurtzo hori ere mahai gainean jarri behar degula. Diru laguntza bat eskatzen desunean da, behar badezulako.
Eta badat zure bizitza duina ez dalako, eta merezi hori behar detzulako orduan. Ere diskurtza hauek, zinetan, eske la gente vive de ayudas sociales, abasko esaten da, hauek oso problematikoak dira. Testuinguru ekonomikoa hitz egiten ari garen honetan, bat egingo dugu zuzenean Niko Kuenka ekonomialariarekin, argitasun pizka bat emateko gai zailak direlako. Eguerdion, Niko. Kongelatuta gelditute den edo konexioarekin arazoak ote ditugun, Niko, kaixo? Bai, egunon. Aipatu dugu lehentxeago, ezta? Inflazioa altu jarraitzen duela, 10,5% kokatu dela abuztuan, azken 30 urteetako altuena, eta honi aurre egiteko asmoz aurreko astean aipatu genuen baita ere. Banku zentralak, Europako Banku Zentralak interes tipoak igotzearen alde egin zuela, inoiz baino gehiago igotzeko autua egin zuela, eta gainera, esaten jarraitzen du oraindik ere, are gehiago igo beharko direla. Honek inflazioari aurre egiteko balioko ote du? Kontua da, Europako Banku Zentralak beste tresnarik ez duela, azken batean bere herramientakuntza hortan geroz eta tresna gutxiago dituela. Horreko gunean, Christine Lagarde, Europako Banku Zentralako burua agertu zanean komunikabideen arrean, berak onartu zuen, berak ez zuela tresnarik energiaren prezioa murrizteko, eta berak bakarrik interestazekin jokatu altzuela. Hori da azken batean moneta politika. Egia da, beste egoera batzuetan eskariak sortu duenean inflazioa, kasu honetan ez da, kasu honetan inflazioa sortu da, eskaintzan eginekorik ez dagoelako, eskaintzan sok bat egon dalako, hornidura kateetan arazoak egon direlako, energiaren prezioa edo guztien prezioak izugarri ego direlako, kasu hortan izan da ez da. Neurria zein da tasak igotzea. Tasak igoz egiten duzu, maileguak garestitzen dituzu, jendeak diru gehiago dedikatu behar du mailegu horien kuotak ordaintzeko, maileguak ere garestiago daude, maileguak eskatzeko orduan garestiago emango dizkigute, jendea igual atzera botatzen da, eta jendeak kontsumoa murrizten du. Kontsumoa murrizten duen heinean, eskaria murriztuten da, eta hortaz prezioa jaisten dira. Hori da, hori daukan logika, honek ere baduka albo kalte bat, baduka arrisku bat, dela atzeraldian sartzea, eta aurko gunean Christine Lagardek berak galduztetenean noraino igoko dituen tasak berak aipatu zuen, oreka puntu bat, neutraltasun puntua aipatu zuen inflazioa kontrolatzeko balio zuena, baina atzeraldirik eragingo zuena. Hori esatea oso erraza da, baina marita magiko hori nor dauka ez da. Orduan, noraino igoko diren ez dakigu eta nahikoa izango den, bai ematen dau, eta Europako Banku Zentralak berak emandako prebisioek bai islatze dute inflazio tasaren moteltzea eta atzerakada bat. Baina hori bai, 2023aren bukaerako, 2024rako gutxi gora bera izango nuke, aurreikusten duela Europako Banku Zentralak berak helburu bezala jartzen den 2ko langa horretara, esaten digu berantza joango dela, lausetuko dela, baina ondino urte eta piku izango dugula, ohikoa baino inflazio tasa altuagoa. Interes tasen igoera honek, nahiz eta ekonomian adituak ez izan ez, herritarroi burura etortzen zaiguna da hipoteka, ez? Zer gertatuko da hipotekekin, zen nolako ondorioak izango ditu honek hipoteketan? Garaizitze bat, azken batean, familiek izate dituzten hipotekak normalean, kasu gehienetan, urtebeteko Euriborra, urtebeteko referentziario hartzen dute, duela urtebete Euriborra -50an zegoen, gaurko data da 2,15ean dagoela, beraz, persona batek, familia batek guain izango balu bere hipotekaren errebisioa, bagitxe gora bera, 2,60ko igoera jasan beharko luke, hori gitxe gora bera eta bataz besteko hipoteka bat hartuta, bataz besteko hipoteka aipatzen dugunean beti izaten da 150.000 euroko hipoteka bat, nik esango nuke Euskal Herrian ematen diren hipotekak altuagoak direla, baina, 150.000ko bataz besteko balizko hipoteka horren kasuan urtean 1.500-2.000 euroko gehikuntza suposatuko luke. Inflazio altua daukagula, jendeak erosketak egiteko orduan igoera horiek somatu dituela, horreri beste koska bat gehitzen badiozu hipotekaren garezitzea oso batuko da. Esan beharra dago gaur-gaurkoz estatu mailan indarrean dauden, familia dauzkaten hipotekaren 80% tasa aldakorreko direla, baina zugaztu behar azkenengo bizpahiru urtetan bankuek estrategia aldatu zutela eta eman zituztela nagusiki tasa finkoko hipotekak, guain gutxi arte, tasa finkoko hipotekak eman izan dira azkenengo urte hauetan, bankuek
mandako hipoteka berrien 80-90 gitzi gora bera, fikoak izan dira. Horiek ez zutera zorik izango, azken batean sinatu dute eta finko hipoteka bat, eta Euriborrak gora edo bera egiten baldin badu ere, familiak badakite zen izango den aurrein barreko kubeta. Bai, hori azkenengo urtetako joera izan da, berriro aldatzen ari dana, baina gaur egun indarrean dagoena, eta hori diote datuek, estatu mailan indarrean dauden hipoteken 80 eta saldako horrekoak direla, eta horiek dira, hain zuzen ere, ba interesa gorakada honen mina aipatuko dute, gorakada sufrituko duten, ezta? Eta mina hitza aipatu dut, Estatu Batuetako Erreserba Federaleko buruak, duela 3 aste inguru, berek batu zuen, badakitela hartuko dituzten neurriek mina eragingo dietela familiei, eta horren jakitun direla, baina esan zuen besterik ez dagoela. Beraz, familien gana datorrela, beste gastu gehigarri bat, beste koska bat, mina azken batean. Atzeraldiaren aurreikuspenak edo aurreikuspenak aipatu dituzu lehentxeago, hori izan daitekela ondorioa interesetazen igoeraren ondorioetako bat, baina azken aldian ere ikusten ari gara, ez da, Bruselak zenolako proposamenak egiten ari dituen, enpresa elektrikoei nahita ez ezarri nahi dizkion zergak esaterako, atzeraldia hori ekiditeko neurriak izan daitezke horiek? Bueno, atzeraldia aipatzen denean, atzeraldi teknikoa hartzen da, edo atzeraldi teknikotzat hartzen da, 2 trimestretan hazkunde negatiboa dagoenean. Bai aurreikusten da, neurri hauek interesazak igotzea eta inflazioak ere egingo duela, agian 3 trimestre batean hazkunde negatibo izatea, baina ez da espero atzeraldi bat egotea. Eta egotekotan oso laburra izango litzateke. Europak proposatzen dituen neurri hauek, azken batean, enpresa elektrikoei eragingo edo ezarriko zaizkien zerga berri horiekin, familiak laguntzea aurreikusten dute, hori da atzeko von der Leyenek esan zuena, ikusteko dago, baina ez dugu ahaztu behar, momentu honetan, egoera dela eta ez dela, Europak erabaki zuela gastu arauak stand-by edo bertan bera gelditzea. Gastu araua zer da? Herrialde batek daukan defizita neurtzen duena eta herri batek daukan zorra, barren produktu gordinekiko neurtzen duena, eta momentu honetan, esango genuke estatuek barra librea dutela nahiaina gastatzeko, ze Europak ez die hori murrezteko eskatzen. Hori, eten hori edo stand-by egoera hori, aurten bukatzen da, litekena da datorren urtean ere luzatzea, baina helduko da egun bate Europak esango duela aitzue honaino, eta orain bai hasi beharko zaretela neurri murriztatzaileak aplikatzen. Momentu esango nuke Europa alde dugula, Europako haizea gure alde dagoela, baina Europako hori aldatzen duenean hor arazoak egon ditezke. Eta ez dugu ahaztu behar, Europaren egoera zein den, datorren astean, 25ean Italian hauteskundeak izango ditugu, ultraeskuinak irabazteko arrisku edo probabilitate handia dago, horrek aldatu lezake ikusi dugu Europako beste herrialde batzuetan ere ultraeskuinak nagusitu zena hartu duela, eta horrek aldatu dezake oreka hori. Orain arte ezagut esan dugun Europa hori agian beste moduko bat izan daiteke, eta bakoitzak bere herrialdeari begiratzea. Orduan, Europa momentuz alde daukagu, hori da aurreko kriziarekin daukagun alderik nabariena eta gure aldekoa dana, baina kontuz honekin, Europak esaten duenean emetik aurrera aizue zorra oso gatu behar duzu defizita eta zorra murrizteko, hor Madrilen egongo den, Espainiako gobernuan egongo den alderdiak edo koalizioak, neurriak hartuko behar ditu bai ala bai. Beraz, esan dakoa, oain arte alde, baina kontuz. Niko Kuenka ekonomialaria, mila esker gaurkoan gako guzti hauek emateagatik. Ez horregatik, eta arte agur. Hainbat gai mahai gainean, baina joango gara, aipatu dugu Bruselak ez, aipatu dituen proposamen horietara, von der Leyenek egindako iragarpen horretara, begionez ikusten duzu zergaitik orain? Galdera ona, ez da. Nik uste dut, orain ikusi dutela egoera sostengarria ez dela, ez da. Eta, lehen zegoen, Europako instituzioen eta enpresen arteko kontsentsu horiek modu batean hausten hasi direla, ez da. Ukrainiako gerra guztia eraldatu du eta, ikusiko dugu, ez? Iragarpen nau entzun dugu, nahiko soinuan nahiko ona da, baina ni pizka bat eseptikoa naiz, ez da, ikusiko dugu, ea zifra hauek gautzatzen diren. Alderdi popularra, Europako alderdi popularra da. Ez que ezin dugu hori ahaztu, claro, zein dan von der Leyenen ideologia, alderdia, eta, oraindik ere,
enpresen lobiak Bruselan dira izugarriak, ez da, orduan presio hori egongo da, eta ikusiko dugu ze punturaino diren, askatasuna duten Europako instituzioak eta ordezkariek hau gauzatzeko. Nik uste, globo sonda modun oso ondo funtzionatu dezaken kontu badala, eta egia da berez neurriak ez daudela gaizki. Badituzte letra txikitsu batzuk kontu zibili behar garenak, zen behintzat aurkeztu diren edo aurkeztuko diren eta baskatuko diren neurri hauek urte bateako diren. Beraz dira neurri temporalak, eta nik uste ez degula behar neurri temporalak, behar ditugunak dira neurri estrukturalak. Orduan ez dakitze puntura arte temporalidadea izan daiteke lobby horiekin akordatutako hainbat puntu, ez zueko hain isilik, neurri hauek jarriko ditugu mahai gainean, jendea isilduko dugu, gizartea mantenduko dugu, eta geroz bueltatuko da oligopolioa eta lobbya. Orduan, hau da, dakan letra txikia. Eta gero ikusi behar dugu etekin horiek nora bideratzen diran. Ez, egia da, enpresei, energetikei eta hauei hainbat diru kenduko. Berreskuratuko dietela, eta ikusi behar da, nora bideratuta dagoen. Bai esan da familietara, niendik daukat apuntatuta ez, familietara, berriztagarrietara, baina zertan. Berriztagarrietara jungo da, enpresa pribatuetara edo enpresa publikotara. Ez, justo lehen hitz egiten genuen gainen arira, porque, claro, oligopoliorik eintzen badiogu, baina justo oligopolioa sartzen bada berriztagarrien merkatuan eta orduan hasten bada ateatzen etekinak, kentzen dioten dirua berreskuratzen badute bestalde batetik, puerta giratoriak dira hauek, eta izan daitezkeen, orduan nik uste berriz ere zuhurtiaz hartu behar dugula, gaia nahiko pesimista naiz. Egia da espainalera begiratzen, hau oso ondo etortzen dala, justuki lehen esaten duguenen gatik, ez Feijok agertu dalako kontra, eta 24 ordura bondardelliek botatzen du horrelakoa, ez? Eta ikusten du, ez? Zergatik Espainiar estatuaren proposamenaren aurka egiten duen, baina marroia dauka. Marroia dauka, alduen moduan, ez da oso argumentu indartsua Feijorena, esan behar dugu. Nik argi daukadana aldaketa estrukturalak izan behar direla Europar Batasunan, eta gainera, adibidez, orain Nikoren analizia entzun da, nik uste dut oso egoera aldatzak biziko dituguela, eta etorriko dan panorama ez da bat ere positiba, nahiko ilun marrastu dudana, eta ni berarekin ados nago, ez nik uste dut garai oso gogorrak biziko ditugula, orduan, batez ere, klase langileentzako berme sozial horiek mantendu behar dira, ezin dira izan urte baterako bakarrik, Zen ere, testu ingurua hori zeta baina eta berriro esaten ari gara, ez? Horrelako mezuak ere jasotzen ari gara baina eta berriro, ordezkari politikoia guztietatik esango nuke, eta Ukrainako gerrak, ez, testu inguru guzti honetan zenolako papera jokatzen duen ikusiko dugu, edo entzungo ditugu, beto esan da Ursula von der Leyenen hitzak, atzo esan dakoak, proposamen horik mahai gainean, izan ere, komunikatiboki ere asko dagoela hori buruz izateko. In these times, profits must be shared and channeled to those who need it most. And overall, our proposal will raise more than 140 billion euros for member states to... Ikusi dugu hortxe Ursula von der Leyen, ez? Nola zijoan jantzita ere, hor ere badago mezua, ez? Badagoela gotzua, eta ustut ez dela bakarra izan, ez? Bestre ministra batzuk ere juten zirela Ukrainiako banderaz jantzita, bai, estetikoki oso saguratzua da, eta Zelezkiren emastea ere bertan zegoen, ez? Nik uste klabe bat dagoela da irailako 30.
Igaiak 30 hori izango da klabe, egun hortara arte sukalde lan asko egongo da, eta nik bai uste dut bertan ikusiko dugula, eszenifizkazio horretan ze puntura arte, von der Leyen mai gainean ipini dituen proposamen hauek bideratu daitezkeen edo ez, ikusi beharko da. Orain arte, egun hortara arte nik uste dut sukalde lanak eta nahiko diskrezio zain. Bai, eta gaineraka batxutan von der Leyenen iragarpenak entzuten ditugu, eta uste du hori dela Europar Batasunaren ahots bakarra, ez da, eta gero, kontsentsu batzuk bilatu behar dira, herrialdeen artean, eta hori askotan oso zaila izaten da, eta beti, oztopoak jartzen dituzten, herrialde asko dauz, eta, batzuk askotan izaten dira Polonia, Hungaria, horiek, eta horiekin negoziatzea bai oso gogorra da, eta gero, iragarpen hau, igual gelditzen da, eta sortu ditzake bai beste eztabaida batzuk, horre energia nuklearraren eztabaida hortze dago, gogora esazue ateazela oain dela Alemania eta Frantziaren arteko istilu horretan ateazela oain dela hilabete batzuk, atxo Garoñaren irekieraren inguruan agertu zen Voxek. Orduan, nik ez dakit ere, marko honetan, Europa mailan ere nuklearren eztabaida piztu daiteken berriz. Ez dakit, igual. Espero dut ezetx. Nere lezioak normalean ez dira Europan gertatzen diren erabakien berdinek, baina gertaitek ere bai, ez? Bai, hori mai gainean dago, egia da, ez, baina, zein da, ez Europako motorra Alemania da, eta Alemania momentuz ez da horren alde mintxatu. Frantzia, bai, baina, Frantzia beti egon da horren alde, ez da ezer berririk, bai, beti, nuklearren aldeko apostoa egon da Frantzia, eta ez da gozan dirik alda. Berpizteko aukerak ere egon daitezkera, edo bintzat ahots batzuk horren aldekoak direla. Ez da, edo, ahotsa, agertu dena ahotsa da, lehendakari ordea, ez da, edo norrek. Baina, nik uste nahiko ekitaldi propagandistikoa izan zela Garoñan egindakoa txokoa, eta nik uste Garoña itzizela izteko, izugarrizko kontrako mugimendu bat, mugimendu politiko bat egon da beti, eta zaila ikusten dut, behintzat Garoña irekitzea. Beste gauza bada nuklearren eztabaida, eta energia nuklearraren eztabaida, baina Garoña beraz, itzizen itzi behartzalako. Bai, ados nago, ni ziur nago ez dugula berriro irekita ikusiko Garoña, baina egia da, okurrentzia bezala, dibez, ultraeskuinan aldetik, ateratzen dutela, ez da, baina, ez dut uste. Ez zabaida horretan nola ubikatzen dira, ez? Claro. Errealidade bat dago, eta errealidade hori da, emergentzia klimatiko eta energetiko bat dakagola, objektiboa da, gehozuke hartu itzazkezu neurri progresistak, konservadoreak edo nahi dezuna, baina hau ezin daukatu. Nik uste Vox bertan ubikatu behar dela, nuklearren horretan. Dena den krisi ekonomiko eta energetiko honen sakonean ez, dagoen muinetako bat, horixe da, Ukrainako gerra, lehen zuke aipatu duzu Miguel Aizpuru, gerra amaituko balitz, segurazki, arazoetako asko, behintzat lausotuko liratekeela, ez, hori jakin da, ez, eta sentsazioa ere badelako hori herritarren artean askotan ez, gara izaiak datozela esaten ari digutela, neurriak hartu behar direla, baina benetako neurria diplomaziaren aldeko apustu hori ez dela egiten ari, utopikoa da gaur egun horri bultzada eman nahi izatea? Ez, utopikoa ez, nik argi eta garbi izan dut beti, hemen irtenbidea diplomazia izango dela, hori horrela izango da, gerra irauten badu urte bat alalau, baina irtera diplomatikoa izango da, negozio bat egon behar da, eta bake akordio batzuk egongo dira, hori ziur. Baina, karo, arazoa da, hori laster izatea momentu honetan, ez dirudiela, ez da, badauz interesak Errusiaren aldetik, baina bebai, estatu batuen aldetik, gerra kronifikatzeko. Hori horrela da, eta ezin du gaztu. Eta nik uste dute, Europar Batasunak hartu den jarrera, estatu batuarekiko menpekotasun horrekin, guztiz, desastre gutxa izaten ari dela, eta Europako biztanleentzako oso kaltegarria modu guztietan. Orduan, nik ez dakit, ikusiko dugu, baina espero dut Europan mugimenduren bat egotea, eta bide diplomatiko hori indartzen saiatzea. Egia da, Ukrainiako gerran oso momentu berezian gaudela, azken astetan gertatutakoaz, kontraofensiba Ukrainiar horrekin da, urrengo astetan jakingo da zer gertatuko da. Ni nahiko pesimista naiz, egia da Moskun hainbat ahots kritiko egon direla Rusiaren jarreraz, baina, ahots hauek oro har beti kritikoak
izan dira, nik uste dut izugarrizko represioa jarriko dutela, eta nik pesimista naiz eta uste dut konfliktoa ez bakarrekan kronifikatuko dela, baizik eta areagotuko dela, azken aurrengo asteetan heriotz gehiago egongo direla eta konbate gehiago egongo direla. Beraz, bai, diplomazia da ezinbestekoa, hor badago ere eztabaida santzio ekonomikoen eztabaidak, hortzere dago, armen bidalketaren eztabaida ere hortze dago, eta egia da Ukrainiako gerra egoera ekonomiko latza areagotu duela, baina ez du sortu bera. Eta nik uste dut honek hau bai errepikatu behar dugula, behin baino gehiagotan. Hau egin duna eta hau gertatzen zitzaigun COVID etorri zenean gogoratzen zaetela esaten genuen. Zaintza krisi bat sortu da, ez da sortu. Ez, atea da, superfiziera eta ikusi dugu ze puntura arte gaizki geunden. Eta Ukrainiako gerrarekin gauza bera gertatu da, ez? Areagotu da, superfiziera atera da, baina hemen arazoa eredu sozioekonomikoa da, eta ez dago besterik, ez? Eta hori iraultzea, irauli behar da, aldakatu behar da, eta gila da, Ukrainiako gerra bukatzen bada, giza eskubideagatik eta berez ekonomikoagatik hobekien egingo duela, baina ez da, arazoa sortua, ez du Ukrainia, sortu. Argi dagoena da, negoa etorriko dela, eta berriro errepikatzen ari dela, kalefazioa. Hori da, kalefazioa, eta kalefazio ez dutenen momentuetan, ez, zenolako egoerak ere sortzen diren, ez? Hori ere kontuan izan beharko dugu eta ikusiko dugu, negu honetan, horrelako gertakizunak ere berriro ere errepikatzen ote diren, eta horiek ekiditeko neurririk hartzen den baita ere. Errepikatuko dira eta okerrerago jongo dira, nik ez daukat zalantzarik, baina, hemen nire duda da, ze punturaino hartuko diren neurriak. Neurriak hartuko dira, ez ziurre, adibidez, Espainiar Estatuan, Kongresuan udan hartu ziren neurriak, lehenengo pausoa dira bakarrik, eta hemen Euskal Autonomia Erkidegoan aurkeztu den plana lehenengo pausoa da. Neurri gehiago hartuko dira, gogorragoak ziur, baina ni nahiko eseptikoa naz, nik uste ez direla izango nahikoak. Bai, egia da. Gai hauekin zaila da pesimistez izatea, horrela esan behar du. Baina, nire kezka hori da, ez da, jendia, uste sufrituko duela negu honetan, hotxa pasatuko duela, eta hartuko diren neurriak, igual erratuta nabil, baina ez dirudi nahikoak izango dire. Bai, hortze badago kontzeptu bat deitzen dena pobrezia energetikoa, eta hori kuantifikatzen da, eta neurtu daiteke, alegia zu jakin dezakezu, ez da bakarrikan kapasaztean kalefazioa jartzeko edo ez, baizik eta zenolako edifizio hau batean bizizea, zenolako lehioak dituzun, eta horietan ere neurriak hartu daitezke, ez da bakarrikan kalefazioa, baizik eta sortu behar dugu etxe bizitza batzuk duinak direnak eta energetikoki sostengarriak eta hori bai egin daiteke ez. Nik adibidez bizi naiz etxe batean, zeinetak bere lehioak oso zaharrak dira, eta naiz eta kalefakzioa ipin, eta naiz eta dirua izan kalefakzioa ipintzeko hortik bero guztia juten da. Lehio batzuk aldatzea oso garestia da, diru laguntza gutxi dare, orduan igual hortik ere egin daitezke hainbat gauza, ez? Ideiak egon badaude, bintzate, mai gainean, hemen utziko dugu. Gaurko solasaldia, Miguel Aizpuru eta Zurine Rodriguez, ezkerrik asko, gaurko alboren izategatik. Eta jarraian, egunero bezala eguneko albiste nagusiak izango dituzte jarraian Carolina Suárez lankidaren eskutik, ondo izan. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Hamaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, 11 egin.
Norvegako Statkraft enpresa publikoak proiektu bat aurkeztu zieneren egun Iñigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariari eta Arantxa Tapia ekonomiaren garapen, jasangarritasun eta ingurumeneko sailburuari parke eoliko bat eraikitzeko Urola erdialdean eta beste bat Aramaio eta Eskoriatza artean Azpeitiko udalak ontzat jodu proiektua eta Nagore Alkorta alkateak atzo hedabideen aurrean iragarri zuenez, herri batzar bat egingo dute haren inguruko xehetasun gehiago emateko. Gainera, Statkraft enpresa bera gonbidatu du batzarrera. Ordea, Eskoriatzako alkateak Jose Ramon Zubizarretak dio, enpresa ez dela harremanetan jarri haiekin, baina energia merkatzen duten eta autosufizientzia helburu duten proiektuak onuragarriak direla gehitu du. Era berean, Arantxa Tapiak bi parke eolikoei buruz hitz egin zuen atzo jasangarritasun, ingurumen eta ingurune naturalen batzordean eta adierazi zuen energia demokratizatzeko eta merkatzeko energia komunitateak ezinbestekoak direla. Arratsaldeon guztioi, trantsizio ekologikorako bidean akordio batera iristeko aukera dagoen lehenengo aldia dela esan dezakegu. Statkraft enpresa norvegiarrak bi parke eoliko eraiki nahi ditu Euskal Herrian eta eraiki nahi diren herrietako udalek oro har harrera zurra egin diote proiektuari. Entzun ditzagun Urren Azpeitiko, Zestoako eta Eskoriatzako alkateak. Statkraftek aurkeztu duen proiektu hortan, nolabait bide bat irekita uzten du parte hartzea, hau da, herritarrak, herriko enpresak eta erakunde publikoek proiektu honetan parte hartzeko. Eta uste dugu bizi dugun sistema honetan berritzaile badala eta alde honetatik aukera bat bezala ikusten dugu. Aztertu egin behar dela eta jakina, hori herritar guztiekin egin behar dugu. Nik uste behintzat, herritarren interesak lehenetsi behar ditula eta gure ustez ere hemen aukera bat badago. Soberanoak izan nahi bali badugu eta aldan eta autosuficienteenak eta energia aldan eta merkeena eta gertukoena nahi bali badugu, era honetako proiektuak beharrezkoak izango direla. Laster helduko diegu berriz, eoliken bueltako berriei, lehenago baina bada gurean zer aipatu bana, Viñals Bilboko udaleko elkarrekin Podemosen bozeramailea izan da gaur eguerdiko magazinean, gonbidatu nagusi gisa eta honek trantsizio energetikoa izpide, balizkoa izan daitekeen itunari heldu dio entzun. Saiatu behar gara alderdi politiko guztioak hitz egiten eta eztabaidatzen zein motatako trantsizio eredua nahi dugu. Eta gu argi daukagu trantsizio ekologikoa edo trantsizio energetikoa justizia soziala egon behar dela oinarrituta. Eta beti esan dugu ere azken finean oligopolio energikoetan eta dituzten etekinetan hortik ezin dela berriro gertatu. Eta beti esan dugu ere azkenean aldaketa estrukturalak esan behar direla eta beharrezkoak direla neurri ausarta jartzen eta adibidez plazaratu dugu beti energia enpresa publikoa martxan jartzea edo udal mailatik komunitate energetikoak ere bultzatzea. Lan arlora salto azken egunetan Nafarroan gertatu diren lan istripuen harira elkarretaratzea deitu dute gaur, Lapela, Esteilas, Hiru Eseka eta CGT sindikatuek Iruñean bertan egoera larria dela azpimarratu dute. Izan ere 3 dira azken egunotan Nafarroan lan istripu zildakoak, Joseba Pagola Labeko kidea eta Andoni Larralde Elako kidea Urren Ezurren. Galdetzen diogu, non dago txibite? Zenbat langile gehi hilpar dira Nafarroa garaian? Uste dugu ja nahikoa dela, eta eskatzen diogu hemendik Nafarroko gobernuari hartu ditzala bere gain. Lan gatazketan berriz ArcelorMittaleko zuzendaritzak aldi baterako enplegu erregulazioko espediente bat proposatu die sindikatuei, Espainiako estatuko zentro guztietarako kondesan izan ezik, 2023ko abenduaren 29 arteko indarraldiarekin sindikatuen lehen erreakzioek erabakia bideoa izateko dute. Esaterako elak uste du ArcelorMittalek ez duela estatu mailako erregulaziorik behar eta sindikatuak nahiko luke Euskal Herri mailan egiten negoziazio hori. Halere Unai Martinez delako industria arduradunak Hamaika telebistari azaldu dionez, ArcelorMittalek beti inposatzen ditu halako neurriak entzun. Nahiko gendun Euskal Herriko ambitoan egitea negoziaketa hori, baina ArcelorMittalek beti hori hortan ere inposatzen digu estatu mailako ertea bat negoziatzea. Elaren izenean esan dezakegu ez degula babestuko esan gaik ez buruik ez duen planteamendua.
Inpresionarekin atera dira Euskararen erakunde publikoko ordezkariak eta Ipar Euskal Herriko parlamentariak Euskarazko irakaskuntza aritzeko Frantziako hezkuntza ministerioan atzo izan zuten bilkuratik. Bigai nagusi zituzten aipatzeko euskara hutsean ari diren ikasgelen irekitzea sare publiko eta pribatuan eta azterketak euskaraz egiteko eskubidea. Funtsezko emaitzarik gabe atera badira ere, ordu eta erdiko bilkura giro onean igaro dela esan du Antxon Kurutxarri Euskararen erakunde publikoko lehendakariak eta jarrera aldaketa bat sumatu dutela. Giro aski positibo batean iraganda. Erraiteko ongi errezebituak izan girela. Ongi errezebituak zergatik ziren gure parian 5 pertsona ziren eta horrek erakusten zuen arreta handirekin horrek erakutsi du. Arreta handirekin hartu dutela gure hitzordu hori eta gure eskakizunak entzun dituztela. Emaitza nagusiak, bilkura hontakoak, horietakoak basoa gutxi aipatu da eta bigarren bilkura bat egin beharko dugu. Eta hezkuntza Eusko Legebiltzarrak apirilaren 7an jarri zizkion hezkuntza legea ontzeko zumeak Eusko Jaurlaritzari, EAJak, Euskal Herria Bilduk, PSek eta Elkarrekin Podemosuk hezkuntza akordioa sinatu ostean atzo argitaratu zen hezkuntza legearen aurre proiektuaren lehen zirriborroa eta gaur jarriko dute jendaurrean geroz zenbait ekarpen jaso eta Gobernu Kontseiluan onartuta Eusko Legebiltzarrera bidali asmo dute urtea amaitzerako tramitazioak jarrai dezan. Jokin Larratz hezkuntza sailburuak atzo esan zuen ateak zabalek dituzten hitz egiteko. Prozedura ala Elkarrekin Podemosiuk ez du gustoko Eusko Jaurlaritzaren hezkuntza legaren aurre proiektua ohartarazpena egin du Miren Gorrotxategi bozeramaileak Eusko Jaurlaritzari. Egin dio hezkuntza publikoaren aldeko apustu garbia egin ezean, Elkarrekin Podemosiuk ez du proiektua babestuko. Jaurlaritzak ondutako aurre proiektuan eskola publikoaren aldeko eta segregazioaren aurkako apustu garbirik ez dutela ikusten azaldu zuen Gorrotxategik hain zuzen ere. Gainerako legebiltzar taldeek ez dute aurre proiektuari buruzko valorazio publikorik egin. Hala ere Euskal Herria Bilduk aipamen txiki bat egin dio testuari sare sozialetan. Iko Itzarrese legebiltzarkideak adierazi du Euskal Herria Bilduk ekarpenak egingo dizkiola proiektuari. Hezkuntza akordioaren edukiarekin leial izan da eta hezkuntza sistemak behar duen eraldaketari bide emateko asmoaz. Eta ziurtatu du hezkuntza komunitatearen parte hartzea bermatuko dutela legebiltzarreko tramitazioan. Eta lerroburuekin bukatzeko kiroletan atzo Europako multikirol txapelketa aurkeztu zuten Bilbon, larunbatetik aurrera jokatzekoa dena, bada antolatzaileak eta agindari politikoak antzaudela, gure bai taldeko kideek pankarta bat zabaldu zuten Euskal Selekzioen ofizialtasunaren aldeko mezuarekin. Gaur agerraldia egin duten eta bestak beste eskatu dute aintzat hartzeko, proban Euskal Herriaren koloreekin parte hartzeko eskubidea. Era berean, Eusko Jaurlaritzari Bizkaiko Foru Aldundiari, Bilboko udalari eta talde politikoei inplikatzeko eskatu diete egoerari irtenbide bat topatzeko. Bada lerroburuak horrela, heldu diezagun eguneko argazkiari trantsizio ekologikorako bidean akordio batera iristeko aukera dagoen lehenengo aldia dela esan dezakegu. Statkraft enpresa norbegiarrak 2 parke eoliko eraiki nahi ditu Euskal Herrian eta eraiki nahi diren herrietako udalek oro har harrera zurra egin diote eta aukera posiletzat hartu. 90 milioi euroko inbertsioa eginda 2 parke eoliko erekin ditu Euskal Herrian Statkraft multinazional norbegiarrak eta ondo bidean 2027ko nahiko lituzke martxan. Bata Debagoienan bertan, Eskoriatza eta Aramaio artean, hori handiena, bestea berriz Urolan, Azpeitia Errezil eta Zestoa arteko lurretan. Eta gu Azpeitira hurbildu gara, udalak ez du zehaztu parke eolikoaren tokia zein izango den, baina inguruko herritarrek 11 telebistari adierazi diote saioan hemen jartzeko susmoa dutela, Arauntza mendiaren eta Mugarriluze puntaren artean. 2 parke eoliko horiek egin nahi diren herrietako udalek gehienak EH Bilduren aginpekoak harrera zuhurra egin diote egitasmoari eta aukera posibletzat ikusten dute. Proiektua aztertzaren alde agertu dira. Starcraftek aurkeztu duen proiektu hortan, nolabait bide bat irikita uzten du
parte hartzea, hau da, herritarrak, herriko enpresak eta erakunde publikoek proiektu honetan parte hartzeko. Eta uste dugu bizideun sistema honetan berritzaile badala eta aldundatik aukera bezala ikusten dugu. Proiektu honi momentuz mentzat, ez diogu ez alde eta ez aurka gaudenik esaten, baina bai, aztertu egin behar dela eta jakina, hori herritar guztiekin egin behar dugu. Nik uste bentzat, herritarren interesak lehen etxe behar ditula, eta gure ustez ere hemen aukera bat badago. Soberanoak izan nahi bali badugu, eta aldan eta autosuficienteenak, eta energia aldan eta merkeena, eta gertukoena nahi bali badugu, era honetako proiektuak beharrezkoak izango direla. Beraz, trantsizio ekologikorako bidean akordio batera iristeko aukera dagoen lehenengo aldia dela esan dezakegu. Bingen Zupiri Eusko Jaurlaritzako bozeramailearen hitzetan, Statkraft Norvegiako enpresa publikoak bultzatutako proiektua trantsizio energetikoaren arloan akordioetara heltzeko aukera bada. Creo que estamos ante una oportunidad para que también en el tema de la transición energética podamos llegar a acuerdos. Y eso va a exigir mucho diálogo y mucha voluntad de acuerdo por parte de todos. Garaiztaia datozela diote agintariek krisi energetiko aurretik eta testuinguru honetan energia berriztagarrien beharra eta garaira egokitu beharra dugula azpimarratu dute alderdiek. EH Bilduren kasuan Mikel Oterok Twitterren adierazi du fase hasi berri batean gaudela, baina gure kontsumak eta mendekotasun energetikoa ikusirik aurrezpen eta eskala deszentralizatuan esfortzu titaniko bat egin arren, eskala ezberdinetako berriztagarriak beharko ditugula ikusita irekiko den aukera aztertu behar dela. Beti ere jakitun izanik klima aldaketaren ondorioen aroan gaudela eta gure gizarte eta ekonomia sarea errealitate berrira egokitu behar dugula. Zentzu horretan EAJko Euskadi buru batzarrak sare sozialetan zabaldutako agire batean eskatu du EH Bilduren jarrera politikoaren aldaketatza jo duena egitasmo honetara soilik ez mugatzea. Horren aurrean Radio Euskadik Arnaldo Otegiri eginiko elkarrizketan zehaztu du EAJ dela bere jarrera aldatu duen bakarra. Adieraziz EAJak nuklearraren alde egin zuela, gasaren alde gero eta berriztagarrien alde orain. Gaineratu du Statkraften kasuan ezberdina dela, enpresa ehunekoen publikoa dela kode etiko oso argiarekin eta prezio eskuragarriekin. Enpresa norvegiarra hau hidroelektrikoen arloan hasi zen, baina jauzia egin du beste berriztagarri batzuetara, tartean eolikora. Orain gasaren eta energiaren krisi betean Euskal Herrian bi parke eoliko eraikitzearen apustua egin du. Ikusi jarraian xehetasun gehiago. Euskal Herrian bi parke eoliko berri eraikitzeko proiektua aurkeztu dio Statkraft enpresak Jaurlaritzari. Oraingoz dakigun bakarra da enpresa norvegiarrak egin nahi duela, baina sakondu dezagun gehiago. Statkraft AS enpresa hidroelektrikoa da eta Norvegiako estatuak du jabetza osoa. Energia berriztagarrien Europako sortzailerik handiena da, Norvegiako eta eskualde Eskandinaviarreko hirugarren energia ekoizle handiena izanik, eta Statkraftek energia hidroelektrikoa, haize energia, gas energia, hiriko berekuntza eta eguzki energia garatu eta sortzen ditu, eta nazioarteko energia merkatuetan ere parte hartzen du. Enpresak 3.600 langile inguru ditu eta Oslon Norvegako hirian du egoitza. Dena den 2019tik Iberiar penintsulan ere badu bere bulegoa, eta ordutik Statkraft oso eragile aktiboa bihurtu da energia berriztagarrien garapenean Espainian eta Portugalen. Baina sakondu dezagunare gehiago, zeintzuk dira enpresa honen ezaugarri nagusiak? Hasteko eta behin 100 urtetik gorako enpresa publikoa da, 100%. Gainera enpresaren ikuspegi estrategikoari dagokionez 3 ardatzen inguruan egituratu dute Euskal Herrian ezarri nahi diren parke eolikoen plana. Energiaren sozializazioa 0 kilometroko hornidura elektrikoa euskal industriarentzat eta lankidetza publiko-pribatua. Statkraften estrategiak epe luzerako konpromiso bat eskatzen du, non herritarrak zen euskal enpresa sarea inplikatuko diren. Horretarako Statkraftek gizarte partaidetzako formuletan aurrera egiten du, hala nola tokiko energia komunitateetan. Horrela enpresak bermatu du proiektuak eragindako udalerrietako eta hurbilen dauden inguruetako euskal herritarrek aukera izango dutela Euskal Herriko energia trantsizioko prozesuan zuzenean parte hartzeko, eta zuzeneko onura ekonomiko jasoko dutela, elektrizitate kostuetan aurrezpen nabarmenak eginez. Statkraftek bestalde industriaren deskarbonizazioaren eragileetako bat izan nahi du, iraunkortasun ekonomikoa, ingurumeneko eta soziala lortzeko asmoz. Gainera konpainiak erakunde publikoen proiektuetan parte hartzea aurre ikusten du, eta horrela parkeetan tokiko bazkide estrategikoak egotea ahalbidetuko luke. Proiektu horiekin bere presentzia berriztagarria sendotzeko eta trantsizio energetikoa bultzatzeko.
Bada bi parke eolikoen proiektu aurrera aterako balitz, 78.000 etxebizitza hornitzeko adina energia sortuko litzatekela aurre ikusten da, eta 2027ko martxan nahi dituzte. Bestadetik Euskal Herria Bilduren ustez, Arantxa Tapia Jaurlaritzako garapen ekonomikoko sailburuak atzo aurkezturiko energiaren kontingentzia planari zehaztasuna falta zaio. Mikel Otero legebiltzarkideak hartu zuen hitza eztabaidan eta haren arabera plan horretan ez dago egungo beharrei egokitutako benetako plangintzarik. Are gehiago esan duenez, neurri horiek ez dute balioko epe laburrean gas kontsumoa jaisteko edota argindarra aurrezteko. Honek duen karentzia nagusia da, neurri zehatzen falta, programa zehatz baten falta, plangintza zehatz baten falta, non helburu batzuk ezartzen diren, adibidez ez duzu aipatu, ze aurrezpen espero da, ze epeetan, ze diru, ze nola egingo da guzti hau. Plan batek dituen zutabe nagusietan, bai, bukatzen dut, plan batek dituen zutabe nagusiak falta dira. Bada gas eta argindarra aipatuta, Frantziako gobernuak jada argitu du zer egingo duen datorren urtean energiaren fakturekin. Aurten 4% igoera izan ondoren, gasa 15% garestituko da urtarriaren batean, eta argindarraren prezioak beste horren beste egingo du gora, otsaiaren lehenean. Elisabeth Bornen ministroak azaldu duenez, 16.000 milioi euroko kostu izango dute muga horiek Frantziako estatuarentzat, bere gain hartuko baitu energiaren benetako kostuaren eta herritarrek eta enpresa txiki ordainduko dutenaren arteko aldea. Gainera, urtea amaitu bitartean, 100 edo 200 euroko laguntza zuzen bat jasoko dute, 10 familiatik 4 errendarik apalenekoek. Badapuntako orduetan argindar gasto honeko 5 txikitzeko neurriak eskatu dizkie Bruselak gobernuei. Elektrizitate eta hidrokarburo konpainien aparteko irabaziak zergapetzea proposatu du Europako batzordeak eta kalkulatu du horien bitartez 140.000 milioi euro bil ditzaketela. Premiazko neurriak aurkeztu ditu orain Bruselak eta asmoa da hilaren 30-erako gobernuek oniritzia ematea. Luzeago joko dute berriz gasari gehienezko prezio bat jartzeko aukera, eta batez ere argindarraren prezioa finkatzeko sistema berriak. Hori egin bitartean, ondokoak dira batzordeak proposatu dituen neurriak. Hasteko, kontsumoa jaistea hor Bruselak gobernuak behartu nahi ditu, martxorako 10% gutxitzera argindar kontsumoa eta aurrezkak 5%koa izan beharko du puntako orduetan. Argindar konpainien gaineko zergaren jarriko du indarrean 2023ko martxoaren 31 arte. Eta azkenik hidrokarburo konpainien gaineko zerga. Izan ere Bruselak uste du 25.000 milioi euro bil daitezkela, baldin eta estatukide guztietan tasa berezi bat ezarriko balieten, erregai fosilak ustiatzen dituzten enpresei. Gaztela eta Leongo Juntako presidente orde Juan García Gallardok berriz Garoñako zentral nuklearra martxan jartzeko asmoa agertu du, eta Euskal Herria Bilduk iragarri du datorren astean Espainiako Senatuan Idurre Bideguren senatariak Espainiako gobernuari eskatuko diola eztabaida behingoz alde batera uzteko eta Garoñako zentral nuklearra berriro irekitzeari uko egiteko, halaber gasari eta energia nuklearrari atea erabat ixteko eskea ere egingo dio Bidegurenek Espainiako gobernuari eta horrekin batera deskarbonizazio prozesu bati heltzekoa. Alberto Frias Lurra elkarteko presidente eta Araba Garoñarik gabe plataformako eledun horiek ere hitz egin du gaiaz. Zentrala berriz irekitzea ergelen ametsa baino ez dela adierazi du ohar batean. Friasek gogorarazi du Nuclenor enpresa dela oraindik ere zentralaren jabea eta enpresa horrek ere ez duela bidegarritzat jotzen haren zabaltzea. Hortaz, irekira posible horren kargu zein egingo den galdetu du. Gainera, zentrala berrabiarazteak zentral nuklear berri bat eraiki beharra ekarriko lukeela azaldu du, gogoratuta zentrala desegite fasean dagoela eta erreaktore nuklearra duela 10 urtetik geldirik dagoela.
Eta bestadetik aipatu dugu lerroburuetan ere azken egunetan Nafarroan gertatu diren lan istripuen harira elkarretaratzea ditu dute gaur Irbiñan, Ela, Esteilas, Hiru Eseka eta CGT sindikatuek. Bertan egoera larria dela azpimarratu dute Joseba Pagola Labeko kideak eta Andoni Larralde Elako kideak. Izan ere, hiru dira azken egunotan Nafarroan lan istripu zildakoak eta urte osoan 10 igo da. Zifra sindikatuen ordezkarien hitzetan egoera jasan ezina da eta erantzunkizuna eskatzen diote Nafarroko gobernuari. Zer egingo ote duten lan departamentuko arduradunek. Orain arte bezala segitu behar dute patronala saritzen elkarrizketa sozialean, edo orain arte bezala dei egin behar diete langilei arduraz jokatzeko, guk uste dugu ja nahikoa dela, eta eskatzen diogu hemendik Nafarroko gobernuari hartu ditzala bere gain bere ardurak, eta bikoiztu ditzala Lan Osasun Institutuko eta Lan Inspekzioko plantillak. Galdetzen diogu, non dago txibite? Zenbat langile gehi hilpar dira Nafarroa garaian txibitek zozer esateko? Bueno, pues, Nafarroako gobernuari eskatzen diguna bada lehenbailen urgentziazko neurriak mahai gainean jar dezan. Eta Nafarroatik mugitu gabe, Nafarroko Volkswagen lantokiak zalantzaz jostako egunak bizi ditu. Pasaden astean landabenen munduko goi bilkura ospatu ostean jakin zuten hemendik 4 urteetara ekoizpen volumena eta langile plantilla mantentzeko zailtasunak izango dituztela. Gaur aldiz, La Tribuna de Automoción aldizkariaren bitartez jakin izan duten, Nafarroan ekoitzi behar ziren 50.000 auto Kataluniako Martorellko plantara bideratzea pentsatu duela taldeak. Langileen komiteak diru laguntzen eta perteen inguruko argibideak eskatu dizkio Nafarroako gobernuari artean. Gutxinaka, Volkswagen Nafarroako etorkizuna nolakoa izango den irudikatu genezake. Azken berria La Tribuna de Automoción aldizkariak eman du. Bertan adierazi da landabeneko plantan ekoitzi behar ziren 50.000 autoren produkzioa Kataluniako Martorell plantaren esku utziko duela Volkswagen taldeak 2026 urtetik aurrera. Arrazoia Kataluniako lantegiak aurre ikusitako elektrikoetako bat azkenean ekoiztuko ez duelako. Gauzak horrela, Nafarroako Volkswagenek fabrikatzeari utziko lioken autoen kopuruak eragin negatiboa izango luke besteak beste ekoizpen gorakadei lotutako behin-behineko kontratazioetan. Ez da bistatik galdu behar Nafarroako lantokiak 4.800 pertsona inguru enplegatzen dituela komunitatean. Enpresa batzordeak azken egunetan ezagututako neurriekin kezkaturik dabil, eta lan plantillaren kopurua bermatu nahi du. Hala izan dadin premiazko bilera bat eskatu du foru gobernuarekin. Instituzioen papera funtseskoa dela argi izan da perteen eta diru laguntzen inguruko argibideak eskatuko dizkiote exekutiboari, bai elektrifikazio proiektua ziurtatzeko zein egungo enplegu volumena bermatzeko. Asteazken arratsaldean ArcelorMittaleko Espainiako zuzendaritza sindikatuekin bildu zen aldi baterako lan erregulazio espedientea proposatzeko eta horretarako negoziazio batzordea eratu du orain enpresak. Aiadur eta lankideak Ela sindikatuko industria arduradunarekin hitz egin du, erabakiak langileei sortu dien gataz jazadi. ArcelorMittaleko Espainiako zuzendaritza sindikatuekin bildu da aldi baterako lan erregulazio espedientea proposatzeko eta horretarako negoziazio batzordea eratu du enpresak. Elak uste du ArcelorMittalek ez duela estatu mailako erregulazio espediente orokor bat behar. Izan ere 2021 urtea apartekoa izan zen ArcelorMittalentzat. Degula aztu behar, gainera aurreko urtean 13.000 milioi euro irabazi zitula ArcelorMittalek mundu mailan. Elak gainera argi adierazi du ez dutela erregulazio espedienterik babestuko. Elaren izenean esan dezakegu ez degula babestuko, esan gaik ez buruik ez duen planteamendu dago. Edo nola ere sindikatuak nahiko luke erregulazio espedienteren negoziazioa
Euskal Herri mailan egitea. Uneko gendun, Euskal Herriko ambitoan egitea negoziaketa hori, baina ArcelorMittalek beti hori hortan ere inposatzen digu estatu mailako ertea bat negoziatzea. Hala ere, orain ezarri nahi duten erregulazio espedientea ez da lehenengoa. Adibidez, 2008an beste bat ezarri zuen zuzendaritzak eta elak salatu duenez, ArcelorMittalek edozein egoeratan erregulazio espedientea martxan jartzen ahalegintzen da. Instrumentuak erabili izan ditu, edozein egoeratan, naiz eta lankargak handiak izan edo pixkat gutxiago, hori flexibilitate instrumentu bat bezala erabiltzen du enpresak eta, alderdi horretatik ez da sorpresa bat. Udako geldialdiaren ondoren, merkatuaren baldintza txarrak tarteko Sestaoko plantak ez zion jarduerari berriroekin eta zuzendaritzak orduan ohartarazi zuen ez zutela erregulazio espedientea baztertzen. Estamos produciendo casi a pérdidas. No es rentable producir en estos momentos porque los precios de venta ni siquiera cubren los costes operativos. Elak aldiz guztiz kontrakoa esan du. Fabrika gehienetan lankargak handiak direla legia. Eta gaizadatuta Ipar Euskal Herrira salto, Mintzalasai festivalak euskara eta plazera lotuko ditu aurten ere 54 jarduera antolatuko dituzte iraiaren 19tik 25 Baiona, Angelu eta Biarritzeko elkartekin elkarlanean, eremu urbanoan euskarari arnaskune ematea da helburua. Guk bizitzen dugu edo gure asmo xumea da arnaz gune txiki bat proposatzea euskarari. Eremu urbano untan ez da beti erresa euskara praktikatzeko guneak atximaitea. Eta gure helburuetako bat da justuki pixkat azpimarratzea edo argitan ezartzea gaur egun jadanik ugabe ere egiten diren gauzak euskaraz erakustea. Ordea zinema gintzan, Nafarroako herri eta paiseak dira protagonista estatu batuetan estreinatzen den Vampire Academy telesailean Netflixek diruz finantzatutako ekoizpena Kusue Beraiz eta Otazugun herriak erakusten ditu, baina herri berri eta bere gaztelua izan zituen grabaziogune garrantzitsu bezala. 8 hilabete egon ziren Nafarroan grabatzen eta martxoan amaitu zen errodajea. Ikusentzunezko ekoizpen handi honek 10 milioi eurotik gorako eragin ekonomikoa izan du Nafarroan. I can be a leader who ruled not just for the lords, but for all citizens. Whether you wear the crown or not, you have the power to change things. You should see me in the crown. There's something strange happening. I think I can help you. Christian is a non-starter for a lot of people. I'll be discreet. Of course I want to put you first, but I can't. You can either be guardian or friend, not both. What's the game plan? You know me? More of a roll with the punches kind of girl. The ruler is not just any monarch. Leadership requires sacrifice for the greater good. I need to fight. We need to fight. They must be willing to give everything they have. We deserve a better future. She's my family. I would die for her. Eta osteguneko kontuak horrela iritsi da albistegiaren bukaera, lerroburuetan aipatu legez, Ana Viñals, Bilboko udaleko elkarrekin Podemosen bozeramailea izan du gaur gurean eguerdiko magazinean gonbidatu nagusi gisa. Badaren elkarrizketarekin utziko zaituztegu jarraian, horren bestez besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean aurrut zituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte.
Eta egunero legez, eguneko elkarrizketari aterekiko diogu, horretarako gaurko gonbidatua dugu Ana Viñals, Bilboko Udaleko Elkarrekin Podemoseko bozeramailea, ongi etorri. Eskerrik asko. Zer moduz dago Bilbo? Inoiz baino indartsuago aldago, alkateak esan bezala, ez, datorren arren aurrean? Bueno, egia da momentu honetan Europa eta mundu osoan kontestu berdinean gaudela, krisi aurrea batean, eta Bilbo ez da irla bat. Gainera datuak dioten bezala, adibidez Bilbon gaur egun 22.000 pertsona daude oraindik langabezian. Orduan alkateak dioenean rekuperazio momentu batean gaudela, guk ez dugu horrela ikusten, ze mundu osoan gaude murgildota, inflazioari, elikadura eta energia krisiari aurre egiten, eta neurriak hartu behar dira arlo guztietatik, baita udal mailetatik ere. Elkarrizketan zehar sakonduko dugu Bilboko ehun sozioal eta ekonomikoan, baina trantsizio energetikoaz ere hitz egin behar dugu, gaurko gai nagusietako bat ere badelako, ezta? Azken gertakariei tiraka, ez? Ez dakitzuk dozuek ikusten duzuen posible itun bat, ez? Alderdi politiko guztien artean trantsizio ekologiko hori bideratzeko. Bueno, itun zabalak lortzeak beti da positiboa, eta saiatu behar gara alderdi politiko guztioak hitz egiten eta eztabaidatzen zein motatako trantsizio eredua nahi dugu. Eta gu argi daukagu trantsizio ekologikoa edo trantsizio energetikoa justizia soziala egon behar dela oinarrituta. Eta beti esan dugu ere, azken finean oligopolio energikoetan eta dituzten etekinetan hortik ezin dela berriro gertatu. Eta beti esan dugu ere, azkenean aldaketa estrukturalak esan behar direla, eta beharrezkoak direla neurri ausarta jartzen, eta adibidez plazaratu dugu beti energia enpresa publikoa martxan jartzea, edo udal mailatik komunitate energetikoak ere bultzatzea, eta guk uste dugu hori azkenean trantsizio energetikoa justua izan behar dela. Testuinguru honetan Bruselatik, Europatik ere ari dira etortzen proposamenak, besteak beste merkatu elektrikoaren erreforma sakona, zergaitik orain, nola ikusten duzue? Bueno, nik uste du konturatu direla zentzuzko neurri bat dela. Ursula von der Leyen esan zuenean, Europatarrak ere ordaindu behar dutela argiaren hori faktura, eske hori guztiok ikusten ari dugu. Orduan nik uste dut konturatu direla merkatu energetikoari reforma bat egin behar zaiola, ze hau ez da normala. Energiaren prezioaren gorakadarekin batera etorri da inflazio altu hori, ehuneko 10,5 kokatzen dena orain, eta zalantzarik gabe hori izaten ari da, ez, herritarren arteko kezka nagusietako bat, kurtso hasieran ikusi dugu ez denolako zailtasunak izan diren, liburuak erosteko, esaterako. Bai, eta azkenean inflazioari aurre egiteko hainbat neurri jarri aldira martxan, gasaren topaketa egitea, edo oligopolio energetikoei etekinei hor ere bai neurriak jarri aldira, baina udal mailatik ere jarri behar dira neurriak, eta adibidez gure partetik Elkarrekin Podemosetik hilabete honetan daukagun udal batzarrera eramango ditugu bi proposamen oso zehatzak. Alde batetik, materiala eskolarako materiala laguntzak ematea, eta planteatzen dugu laguntzak hori eskatu aldirela kurtsosoan zean, ze badakigu senideak aurreratu behar dituzte materiala guztiok daukateia erosita. Horregatik planteatzen dugu eskolako materiala erosteko laguntzak kurtsosoan zehar eskatzea, eta ere bai planteatzen duguna da materiala hau auzoko denda txikietan erostea. Ze udaletxetatik planteatu da bono kultural bat, baina material eskolara kanpos geratzen da. Eta gero beste aldetik ere planteatzen dugu emergentzia sozialerako laguntzak indartu egin behar direla. Horiek dira neurri oso konkretuak inflazioari ere aurre egiteko. Orain arte hartu diren neurritako batzuk dira adibidez garraio publikoaren merketzea, gasolina erosteko hobariak, baita ere mai gainean dago, ez, energiaren prezioari tope bat jartzea, hitz egin da baita ere agian erosketa saskiaren prezioa nolabait mugatzea, edo hori
hoxe lantzea, horiekin konformatzen zarete ala haratago joan barko litzateke? Ez gara konformatzen azkenean aldaketa estrukturalak esan behar dira eta krisiak aprobetxatu egin behar dira dauzkagun ereduak, energia eredua, osasun eredua, hezkuntza eredua, buelta bat ematean eta publikoa indartzea. Eta gainera planteatu dituzun neurriak datoze Espainiako gobernutik. Eta adibidez, garraio publikoari buruz hitz egiten badugu, egia da eta zorionez neurri hori ere bai etortzen dela Euskadira eta Bilbon mailara ere, ze adibidez Bilbobus merkeagoa da. Baina ikusten ari duguna da neurri ausartenak etortzen direla Madrilgo koalizio gobernutik eta gainera Unidas Podemosetik behin eta berriro planteatu ditugun neurriak direla, baita posten gara. Neurri hori ez, garraio publikoaren merketzea alde batetik inflazioari aurre egiteko, baina baita ere garraio publikoa bultzatzeko, ez, bizi dugun egoeran. Mugikortasunari lotuta, zen nolako aldaketak ematen ari dira Bilbon? Bueno, nik uste dut pizkanaka Bilbao 30 kilometroren neurria hartzen eta pausoak ematen ari direla, baina oso motel. Eta nik uste dut adibidez bizikletako mugikortasunean edo Unescoentzako mugikortasunean hor ere jarri behar dira mai gainean neurriak. Eta pasaden hiriaren egoerari buruzko udalbatzarrean gure partetik planteatu genuen termibus berriaren daukan arazo bat dela, ez dagoela bizikletentzako aparkaleku estalia eta termibusen barruan. Lekua badago eta gure ustez ezin dugu Bilbao intermodala deitu, ez delako intermodalarik, ez dagoelako bizikletentzako aparkaleku estalia termibusen barruan. Orduan oraindik neurriak jarri behar dira martxan eta adibidez termibusekin gertatu zena bizikletaz ahaztea larria da. Eta Zarataren egoera nola dago? Bueno, normalean, Zarata kutsadura ere bai gure osasunen gana influentzia dauka. Eta normalean Zaratari buruz hitz egiten dugunean da kotxeekin zer gertatzen da. Eta egia da, arlo horretan aurrera pauso eman dira, baina ere bai daude hainbat auzokide segunea zein auzoetan bizi diren, adibidez hor Zarataren kontuan, aizialdi nokturnoan gertatzen dena eta auzokideen atsedenarekin hor talka bat ematen ari da. Orduan guk uste dugu adibidez sonometroak eta neurtu behar da ea nola dagoen Zaraten neurriak, ze azken finean egin behar dena da gauez ematen dena aizialdia eta auzokideen atsedenaldia batera izatea, azkenean. Lehen komentatu duzu, langabezia datu hori, ekonomia gai helduta, zein da argazkia zehazki Bilbon lanari dagokionean? Lanari dagokionez, udalbe atokiak esan duenez, orain daukagu ia 22.000 pertsona langabeziak, eta emakumeak beti jasatzen ditugu alde txarrena. Orduan, nik uste dut hori horregatik alkateak esaten duena, Bilbon inoiz baino indartsoago dagoela, ez dela egia, ze langabezi datu hori izatea ez da ona Bilboentzako. Orduan ikuste dut hor plan gehiago jarri behar direla martxan eta azkenean emakumeen sektorei 45 urte baino gehiago dituzten pertsonei eta plan gehiago jarri behar direla martxan langabeziko kopuru hori jaisteko. Dena den kezka ere sortu du negozioen, batez ere negozio txikien eta enpresa txikien egoera, ez? Hainbat eta hainbat milaka 3.000 inguru enpresa txikik erretirogatik pertsona haisteko zorian daudelako, ez? Bai, egia da, azkenean auzoen dauden denda txikiak beraien pertsana hitz egin behar dute, ze adibidez daukaten arazolarria da alokairuak. Eta horri ere bai aurre egin behar diogu. Eta gu pasaden udalbatzarrean ere bai planteatu genuen alkateari ea zein motatako neurriak hartuko dituen, azkenean Bilboren identitatearekin dauden betirako dendak mantentzeko. Alokairuak aipatu dituzula, hau ere, kezka puntu nagusia, inflazioarekin batera igo dira ere alokairuak?
etxe bizitzaren arazoa Bilbon oso larria da, eta gu daramagu 3 urte udaletxean, eta hainbat proposamen plazaratu ditugu, emergentzia edo etxe bizitzen emergentzia honi aurre egiteko. Argi dago alokairuen presioa eta etxe bizitzen presioa mugatu egin behar dira alokailuak. Argi dago udaletxe bizitzen parke publikoa indartu egin behar dela, eta etxe bizitza alokatzeko etxe bizitza gehiago behar ditugula, baita ere begiratu behar dugu nola dauden etxe bizitza turistiko ilegalak ere kontrolatu behar ditugu eta borrokatu behar dugun haren kontra. Eta nik uste dut 13.000 biztanle daude Bilbon alokaitzeko etxe bizitza baten zain, eta premiazkoa da neurriak jartzeko. Alokairuen prezioa mugatzeko, udaletxetik hartu daiteke erabaki hori? Ez, Madrid, legea hor dago, egia da, Euskal Legebiltzarrean daukagu etxe bizitzaren legea, eta gertatzen dena, legea ez da bakarrik legea izatea, baizik eta pausuak ematea lege hori betetzeko. Eta justu ere udalbatzar honetara planteatuko dugu hutsik dauden etxe bizitzen dekretuari buruz, hor martxan jartzea, azkenean etxe bizitzak beharrezkoak dira, batez ere alokailu arlotik. Eta diru laguntzak horretan lagundu dezakete? Bai, ere, eta oso arlo importantea da ere hirigintza planeamenduan. Badakizun bezala, Bilbon daukagu hirigintza plan berria, eta hor ere oso tresna egokiena da etxe bizitzen kontuari irtenbideak emateko. Eta gure partetik planteatu genuen etxe berriak egiten direnean 40% alokaitzeko etxe bizitzak izatea, ez bakarrik erosteko. Ze azkenean hor daukagun demanda da etxe bizitzak alokatzeko. Hirigintza hitz egin duzula, beroa izan da protagonista nagusia uda honetan, edo izaten ari da, hobeto esan da, lehortekin batera. Temperatura oso altuak, batez ere hirietan nabari izan direnak, Bilbo horrelako temperaturak jasateko, eta etorkizunean, etorriko direnetako prestalda? Emergentzia klimatikoari aurre egin behar diogu Bilbotik ere, eta gu ikusten duguna da, udal gobernuak ez duela seriotasunez hartzen emergentzia klimatikoaren asuntoa. Eta bero honek edo temperatura hauekin zer egin zuen udal gobernuek 7 iturri jarri. Eta guretzat hori ez da nahikorik, eta gainera planteatu zuten refugio klimatikoek, eta egin zuten lista bat, eta lista horretan adibidez agertzen zen Corte Inglés refugio klimatiko bezala. Uste dugu hori ez dela serioa. Eta hainbetetan planteatu dugu udalbatzarretan emergentzia klimatikoari aurre egiteko neurriak, eta normalean barre egiten dute honi buruz, eta ez da txantzeko hartzeko asuntoa, ze hemen daukagu ja krisi klimatikoa. Zer falta zaio Bilbori horri aurre egiteko? Nik uste dut hartu behar direla neurri ausartak. Adibidez, pasaden udalbatzarrean planteatu genuen adibidez plan bat energia arloan, hor sostenibilitate eta jasangarritasun aldetik neurriak jartzeko, ez da bakarrik deklarazio instituzionalak sinatzea, eta azkenean hori ez dugu ikusten, ez ditugu ikusten neurri ausartak horri aurre egiteko. Eta zona berdei dagokienez? Gutxi daude. Azkenean Bilbo txikia da, eta auzoak behar dituztena da gune berdeak. Eta ez da bakarrik gure berde horiek iztunan geratzea. Izan ere, ez da zoiek klima larrialdia, osasun kontua ere badelako, eta osasunaz egiten ari garela, osakidetzaren egoera, zeratzen ari zarete azken urteetan, esan beharra dago, uda ere igaro da, hainbat ekipamendu itxita egon dira, zen nolako egoera izan da? Egia da, pandemia
zorionez nahiko kontrolatuta dagoenez, ia ez da hitz egiten orain azken boladan dagoen osakidetzaren egoerari buruz. Baina nik uste dut dela momentua pandemian gertatu denari buruz ikasteko. Eta beharrezkoa da osasun publikoa indartzea, langileen egoera indartzea, eta lehen arretan, gure auzoetan lehen arreta daukagun zerbitzuak indartzea. Ezin dugu ahaztu pasatu duguna. Eta azkenean hartu behar dira neurriak publikoa indartzea eta kasu honetan osasun publikoa indartzea ere. Udako beste gai bat izan da ere, kezka sortu duena, hori izan dira ziztadak emakumeen aurkakoak. Bilbon hainbat eta hainbat salatu izan ziren, zein da irakurketa? Bueno, nik uste dut azkenean ziztaden kontua eren helburua izan zen emakumei beldurra sartzea. Eta nik uste dut hor mugimendu feministak eta erazen esaten ez daukagula beldurrik eta indarkeria matxistaren kontran egongo garela. Eta aste nagusian gertatu zena da izan zen udaletxeak eta Bilboko konpartsak lan egiten zuten elkar erasoi hauei aurre egiteko. Eta baina ezin dugu ahaztu azken urtean 130% igo direla indarkeria matxistaren arazoak. Orduan oraindik daukagu lan egiteko, prebentzio plana jarri behar dira martxan eta hor egongo gara. Bilbo segurua da? Bueno, Bilbon daukagun, udalbatzarrean daukagu segurtasun plan bat, gu pasaden udalbatzarrean, hiriaren egoerari buruzko batzarrean, planteatu genuen itun hori, segurtasun itun hori begiratu behar dela eta analizatu behar dela eta ebaluatu behar dela, ea nolako daukagun neurriak era egokiak diren ala ez. Badakigu dagoela konfliktua udal poliziarekin eta guk esaten duguna elkartu behar direla udalak eta sindikatuek hor akordio bat lortzeko. Baina egia da gauza gertatzen direla, ikusi dugu ere udan eta horri aurre egin behar diogu, ze azkenean segurtasuna gu defendatzen dugun eredua da segurtasun gisa, segurtasuna ziurtatzea eta azkenean polizia eredu hori hurbila izatea eta azken finean auzokideen segurtasuna ziurtatzeko. Ze azkenean pertzepzioi buruz hitz egiten ari gara eta hori lan handia daukagu arlo horretan. Udaigarota ere, turismoari lotuta zein izan da balantzea? Bueno, gu planteatu dugu ere, azken finean daukagu dependentzia handia kanpotik edo atzerritetatik etortzen diren turismoan, eta guk bai uste dugu turismo arloan ere eredu hori ere aldatu egin behar dela. Azkenean ezin dugu izan turismo eredua bakarrik oinarrituta atzerritarrek etortzen direnean edo ebentu handiak egiten direnean. Azkenean egin behar da indarra, trantsizio bat, eredu lokala sustatzeko. Bilboko jaiak aipatu ditugula beste kontu bat ere, zezenketek egunak zenbatuta dituzte, hirian? Nik uste dut baietz, baina ez bakarrik arlo ekonomikoa kontuan izan, da badakigu sarrera gero eta gutxiago saltzen direla, eta nik uste dut egunak kontuta, egunak gutxi geratzen direla zezenketari agur esateko. Baina nik uste dut alde ona dela gizarteak nahiko argi daukala, zezenketen kontua da animalien kontrako tratu txarrak egitea, ez dela kultura, violentzia dela. Orduan nik uste dut azkenean zezenketak desagertuko egingo direla, eta gu Elkarrekin Podemosetik udaletxean gure lan politiko egiten ari dugu eta kontrola egiten ari dugu, ze azkenean ikusi duguna adibidez ze aste nagusien programetan agertu egin direla zezenketak, eta Bilbobusen eta hiriko faroletan ere eske egin direla publizitatea, eta galdetu dugu ean nork ordaindu du hori. Orduan guardia daukagu zezenketaren kontran gaudela, ez dela kultura, eta nik uste dut ikusiko dugula. Legealdiaren erdia baino gehiago igarota, kurtso politiko berria, hauteskundeak jomugan, zein da orain arteko legealdiaren balorazio aldaketak ikusi duzu aurreko urteekin?
Bueno, nik uste dut gobernuak, eta hori ere aipatu nuen pasaden udal batzarrean, azken finean 8 urte daramate gobernu berbera gobernuan, eta gu ez dugu ikusten legatu argia. Azkenean, alkatearen diskurtsoa entzundan, ez genuen ikusi ezer aipatzekorik. Zergatik gogoratuko dugu gobernu honen gobernuak. Orduan guk uste dugu azkenean zuk egiten duzuna, azkenean eduki behar duela eragina zuren hirian, eta ez dugu ikusten legatu argia, ez dugu ikusten marka propiorik, eta hirigintza planean berdin ikusi genuen, azkenean nahi dutela dagoen egoera hor mantendu eta ezer berririk egin. Gelditzen denen legealdian, zeintzuk izango dira erronkak Elkarrekin Podemosentzat? Jarraituko dugu emergentzia klimatikoari aurre egiten, uste dugu premiazko gauza dela, arlo sozialean ere indartu behar dira laguntzak, eta etxe bizitzaren kontua ere bai guretzat oso garrantzitsua da. Orduan aprobetxatu behar dugu azken urte hau, gero eta onura gehienak atera biztanleriarentzat. Ana Viñals, Elkarrekin Podemoseko bozeramailea Bilboko udalean, mila esker gaurkoan Hamaika Telebistan izatagatik. Urteko egunek luzenetan, enarakarriketan, da nire agenda ez du nola gozada inbeste argi eder. Buruan milaka egin behar, baina hoi kanpoan gizten nahi nutzaten du, ez nazatena deitu niri alfer. Denbora nahi gogorik utxi baina, jarri pare bat kaina, biarekin leiken, gogoak nahi denbora utxi baina, gaitzakia bikaina. Musika baino, artista bat pentsatu dut aukeratzea batez ere sekulako eragina eduki duelako nire ibilbidearekin, ez? Eta nola ez hori James Brown jauna da, Godfather edo padrinoa, eta beraren esker beste dena sortu izan delako, ez? Punk musika, hip-hopa, hausa, disco musika eta bar eta bar. Eta izango bat, baizik bi, 1972an argitaratu zen Akelarre sorta bat diskoa, Euskal Herriko Herri Gogoan disketxean kaleraturikoa, William S. Fisher, afroamerikar artistarena. Disko hau bitxia da batez ere Euskal abesti herrikoien moldaketa bat duelako, ez? Moldaketa hori musika beltza, soul, funk, jazz, groove eta psikodelia ikutua duen jantzi horrekin egina dago, eta 1972an kaleratu zen, aurten 50 urte betetzen dira, eta horren aitzaki horrekin, elkarrekin egin dudan bilduma proiektu bat, Katebegiak izenekoan sartu dugu kantua, eta elkarrekoak argitaratu dute jendeari erakusteko vinilo formatuan noski. Eta beste bigarrengo diskoa, honek zer ikusia dauka nire musika ibilbidearekin, musikaria esaten dudanean disko jartzailea, da De La Soul is Dead, De La Soul hirukotearena, New Yorkeko hip-hop talde ospetsuarena. Ez da haien lehen diska, baizik hirugarrena, eta nahi sekulako eragina eman zidan disko hurak, eta ikusi nuen beste motak ezberdinak zeudela musika sortzeko, ez? Kolaxak eginez, samplerraren erabilerarekin beste diskoko zatitxoak hartu. Kantu bakarra. Zaila da, ez? Orduan esango dut, azken aldian asko gustoko dudan kantu bat. Da Nigeriar rapera bat, Londres hirian bizi dena, Little Sims izenekoa. Bere azken diskako Point and Kill diskoa sekulakoa iruditzen zait.
Afrika ikutua duena,